Bueno. Egunon eta ongi etorriak guztiak, bereziki maikide diran aldundiko diputatu generala, udaliko alkatea, Gasteizeko alkatea, eta eskertu nahi nuke aurretik bereziki Kutxabankei eta Vital Kutxa Fundaziori gaur olako leku elegante eta hasieratikan eskaini digun laguntzangatik. Gaur gure kongresuaren bigarrengo urratsa daukagu, 6 saio izango ditugu. Orain dela 15 egun egin gendun lehenengoa Baiona nahi xuxen, eta aukera izan gendun gure kongresu honen, mende urreneko kongresu honen ezaugarriak azalarazteko. Han eman gendu lehenengo referentzia zera izan zen. Orain dela 4 urte prozesu parte hartzaile hausnarketa baten ondoren erabakitako 5 gai nagusiari ekin diogula, 5 hoien artean noski bat euskera izan zen, eta horrek ekarri gaitu onera. Bigarrengo ezaugarria, prozesu parte hartzaile baten, metodologia batei ekin diogula, ez bakarrik egitasmoetan, baizik beste egitasmo guztietan, aukera izango dugu, nik ez nijoa guain hori aipatzea, gero Iñaki Markok gaurko egitaroan azaltzen den bezala beak azalduko dizue, ze bidea egin degun. Hirugarrena, planteamendu propositibo baten bila gaudela, nun eta etorkizunera begira, gure lelopean, gero elkarrekin lelopean babiskate erreferentzia edo eman diguna, eta horren adierazle nagusiera zea izango da, gaur egun, gaur hemen gure saioa bukatzen degunean, hemengo aitorpena denon artean sinatuko dugula. Eta laugarrena, lurraldetasuna, lurraldea ez bakarrik sujeto bezala gure egitasmo guztietan hori daukagulako, baizik eta saio hauen eta egitasmo hauen ekoizpen lanetan lurralde bakoitzari eskaini diogulako gai bat. Eta oso eroso sentitu gera hasieratik, bai aldundien aldetik, bai Vitalen aldetik eta bai udaletxen aldetik, euskera bere lehentasunen artean zeolako, gure artean baita ere, eta hasieratikan oso eroso sentitu gera danok hemen egitasmo honen inguruan. Eta gaur bigarrengo lehen aipatuetan bigarrengo urrats hau eginda gero, datorren ostiralean Iruñan izango gera, datorren ostiralean han gizartearen anistasuna eta komunikabearen papera azalduko dugu. Urrengo urratza Bilbon izango da, azaroaren 9an, nun eta ongizatearen egoera, gure gizartearen ongizatearen egoera aztertuko dugu, baita ere, enpresa eredu eta harreman laboralak. Eta urrengo saioa, 5a, Donostian izango da, gobernantza demokratikoaren inguruan. Guzti horren emaitzak jasotzen ari gara talako liburu zuri baten. Liburu zuri horien oinarria eta ibilbide honen, orain arte egin dugun ibilbide honen ondorenak, nun gauden momentu honetan eta etorkizunari begira baita ere nondik jo nahiko genduke, hori dana azalduko dugu oinatin datorren azaroaren 2023an. Eta nire aldetik besterik ez, aurreratu nahi dizuet, orain arte oinatirako izena eman ez dezutenak, eta behintzat gaur hemen azaltzen dugunen lanarekin ados bazaudete, alde zuten neurrian, denok elkartzea baita ere 2023an, zaten han, aukera izango dugu, denun artean orain arte 1100 pertsona baino gehiago parte hartu dugun non pixkate lanaren ondorena daren artean partekatu eta saltzeko. Eta nire aldetik besterik ez, berriro eskerrak eman, maikideei, agintariei,
etorri zareten guztioi, eta bereziki, bi urte terri hauetan hemen ikuste ditugun ebosten egitasmoaren inguruan talde eragileen kide izan ditugun, lankide izan ditugun guzti hori, mila esker guzti hori. Eskerrik asko, Xabier Alkorta, 18. Kongresuaren eta Mendeurrenaren lehendakaria, eta zuei guztioi ongi etorri, eta mila esker gaurkoan hemen izateagatik. Lehen eskerrak, eskerritzak eta azalpenak emanda, gaurkoan maila osatzen duten lagunei ere eskerrak eman nahi dizkiegu aginteriei, eta beraie hitza eman aurretik, izandatu zeintzuk dauzkagun maian eserita, Gorka Hortaran, Gasteizko alkatea, Ramiro González, Arabako diputatu nagusia, Angeles Iztueta, Eusko Ikaskuntzaren Arabako lehendakari ordea, eta esan bezala Xabier Alkorta, 18. Kongresuaren eta Mendeurrenaren lehendakaria. Beraiek izango dute gaurko saioa irekitzearen ardura, beraz hitza emango diegu, Gorka Hortaran mesedez nahi duzunean. Eskerrik asko eta egunon guztioi, Gasteizko alkatea naizen aldetik lehenengo hitzak izan behar dira, Euskal Herriko beste udalerritik zatozten pertsona guztioi ongi etorria ematea gure hirira, ongi etorriak izan zaitezen, eta beste alde batetik ere zoriondu nahi dut Eusko Ikaskuntza, beraien Mendeurrenen gatik, ez? Hain urte lan handia egiten gure historia, gure kultura, gure gizartearen alde, hausnarketatik, pentsamendutik, eta era eraikitzaile batetik, eta hori oso oso importantea da. Eta beste alde batetik ere kontuan izan behar dugu gure etorkizunaren erronka, eta erronka handia ditugu aurretik Euskal Herrian eta baita ere Eusko Ikaskuntza bezala. Duela egun batzuk egon nintzen Madrilen, eta han egin zen azterketa bat garapen iraunkorraren helburuei dagokionez, eta bueno, Gasteiz atera zen estatuan buru, eta hori oso importantea da, azken finean gure nortasunaren handi bat delako jasangarria, eta ikusi dezakedanez Eusko Ikaskuntzaren erronka bat da etorkizuna irudikatu jasangarriaren aldekoa, ez, izan daitezen. Eta beraz alde horretatik ere esan dezakegu helburu berdina dugula, bai Eusko Ikaskuntza eta baita ere Gasteizko hiria. Hemen gaur euskaraz hitz egingo da, eta Gasteizen euskararen evoluzioa oso handia izan da. Kontuan izan behar dugu azken urte hauetan euskararen ezagutza maila handitu indela nabarmen gasteiztarron artean, eta erabilera igual ez hainbeste, baina asko eta asko gara orain Gasteizen euskaldun berri garenok eta euskaraz egiten dugunok. Ez bakarrik horako ekitaldietan, baizik eta familia da eta lagunekin, eta hori oso importantea da gure euskararen etorkizuna bermatzeko. Eta hori da, hain zuzen ere, gaurko gaia, ez? Beraz, alde horretatik, alkatea bezala, zorionak egun urte hauengatik, zorionak egin duzuen lanagatik gure historia, gure gizarte, gure kultura, gure hizkuntzaren alde egin duzuen lanagatik, hausnarketatik beti, pentsamendutik beti, era eraikitzaile batetik beti, eta orain egingo dituzuen erronkei erantzun egoki bat emateko jakin dezazuen, ez zaretela bakarrik egongo, baizik eta alde neurrian ere Gasteizko udala eta gasteiztarrok zuekin egongo gara gure herriaren etorkizuna elkarrekin eraikitzeko, eta batez ere gaur euskara gure altxorrarik nagusiena elkarrekin jorratzeko. Asik ez zorionak eta egun hona izan. Eskerrik asko, Angeles Iztueta, Eusko Ikaskuntzaren Arabako lehendakari ordeari dagokio hitza jarraian. Hasteko ere, eskerrik asko eta ongi etorria. Zuri, Gorka Hortaran, Gasteizko alkatea, zuri, Ramiro González, Arabako diputatu nagusia, zuei, entitate, enpresa eta erakunde guztiei laguntza eman duzuelako hau gerta dadin. Eskerrik asko ere, Igone, Joseba, Josune, Iñaki, Garbine, eta banan-banan etorri zareten guztieri. Eskerrik asko lan saio eta talde guztietan parte hartu duzuen guzti hori, eta eskerrik asko ere Eusko Ikaskuntzako lankide guztieri.
Banan-banan, eskerrik asko. 18. Eusko Ikaskuntzaren kongresu honek 5 saio ditu, Xabiarrek kontatu duen bezala, eta bata hemen egiten dugu Araban eta Arabako hiriburuan Gasteizen. Zergatik aukeratu dugu euskeraren etorkizunaren gaia Araban eta Gasteizen? Arabak Euskal Herriko euskeraren 7. alaba. Esaten zan horrek izugarrizko aurrerakada egin du azken urteetan. Eta uste bali maiazue datu batzuk eman nahi dituzke. Euskaldunak lurraldeka. Araban gaur egun 124%. Bizkaian 122%. Gipuzkoan erdia baino gehiago, 153%. Nafarroan 14%, iparraldean 21%, eta ez dugu aztu behar ere diaspora. Zeren eta egunez egun euskaldun berri gehiago ditugu diasporan. Hoe dira euskaldunak oroar, baino gazteak, gaztea direlako etorkizuna, herri honen etorkizuna. Eta gazteak, hartzen bali maitugu gazte bezala 35 urtetik beherakoak, Araban 118%. Asko da. Bizkaian, pixka bat gehiago, 145%. Gipuzkoan, 167%. Nafarroan, 118%. Iparraldean, 116%. Eta diasporan ez dakigu. Erabilera, hoi da ezagutza, eta ikusten da, ezagutzan aurrerakada izugarri izan dela, batez ere Araban eta Bizkaian izan dela aurrerapen handia, baina erabileran dauzkagu kale neurketak. Eta kale neurketan Araban 104%, hola, datu eman digute. Nafarroan eta iparraldean 106%, Bizkaian 109%, eta Gipuzkoan 133%. Beraz, badaukagu zer egin. Herrialde euskararen ezagutzaren bilakaera oso desberdina izan da. Eta laburtzear, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan aurrerakada handia eman dugu. Baita ere Nafarroan, apalagoa. Eta iparraldeen ordez beherakada izan dugu. Beraz, badaukagu zer egina, asko egin balima dugu ere, eta kontuan izan behar dugu erabilera hori hilo egin behar dugula. 104, 106 oraindik gutxi da. Hor egin behar dugula alegina. Orduan, zergatik aukeratu dugun Araban egitea euskararen etorkizuneko gaia? Datu hie pixka bat eta alkateak esan duenarekin lotuta hori erantzutera datoz. Gure ustez asko da aurreratu duguna, asko. Baina asko dugu egiteko. Ezagutza hobetzeko, zeren eta euskalduna gara baina euskara asko dugu hobetzeko. Eta erabilera nola ez, euskaraz gaie bizi egin behar dugu. Euskarak eta euskalgintzak konpromisoa behar du, konpromisoa alde guztietatik, alegina behar du, maitasuna behar du. Konpromisoa, alegina eta maitasuna beharrezkoak ditu oraindik ere euskarak. Etorkizuna, Euskal Herri honen etorkizuna denon artean eraiki nahi dugu. Eta hori da gure kongreso honen leloare, denon artean etorkizuneko Euskal Herria eraiki. Eskerrik asko berriz ere. Eskerrik asko Angeles eta bukatzeko Ramiro Gonzalezek hartuko du hitza Arabako diputatu nagusiak. Egunon guztioi. 100 urteko historia pilatu du Eusko Ikaskuntzak. Ez da marka makala eta horregatik sorionak. Sorionak eta eskerrik asko egun Eusko Ikaskuntza osatzen duzuen hoi eta bere historia luzean bizitza eman dioten edo diozuen guztiei. Eusko Ikaskuntzaren sustraiak, arnasa eta itxala, bere bizi denboratik haratago doaz, 100 urte hauetatik askoz haratago. Iragana ikertu eta aztertu orainaren ikuspegi, kontzientzia eta ezagutza zabal eta sakon batetik, etorkizuneko erronka garrantzitsuenei erantzuna emateko. Helburu horretan, Eusko Ikaskuntzak utzi digun usta, mende batean jaso liketekena baino asko handiagoa da. Izan ere, Euskal Herriaren muina du ardatz. Nor garen, zer garen eta nora goazen. Geure historia, kultura, hizkuntza, gizartea eta izaera ulertzeko akoak bilatu ditu.
eta euskal jendearen eskura jarri ditu. Horregatik guztiagatik, zorionak eta eskerrik asko. Eusko Ikaskuntza, orain dela 100 urteko gizon emakumeen jakinminak, ikusmirak eta konpromisoak bultzatuta sortu zen. Egin batean, pertsona hauek euskal herriarekiko zuten maitasunak bultzatuta. Ezin aipatu gabe utzi Angel Lapraiz arabarra. Zure alaba hemen dago gurekin gaur goizean, Begoña. Orduko bere ekarpenak beste baten bultzadarekin batera al bidetu zuen Eusko Ikaskuntzaren sorrera. Ari eta beste guztiei gure esker ona. Arabako diputatu nagusi naizen aldetik apal bezain harro esan dezaket. Arabako Foru Aldundia hain zela orain 100 urte eta hemen dela gaur ere. Gure konpromisoa berresten baitugu Eusko Ikaskuntzarekin eta Euskal Herri osoaren kohesioarekin. Horren adierazle, Arabako domina jaso du aurten Eusko Ikaskuntzak Euskal Txandiriekin batera. Sortu zen bezala, ospatuko du Eusko Ikaskuntzak bere mendeurrena ezagutzan sakonduz, hausnarketa sustatuz eta gizartearen erronkei erantzunak bilatuz. 17. Kongresu honetan. Gaurkoan gainera, gure herriaren ikur nagusietako baten inguruan jardungo duzue. Euskararen etorkizunaren inguruan, zalantzarik ez dut, gogoeta hauek Euskal Herri osoaren txat eta Arabaren txat bereziki balio handikoak izango direla. Beraz, goazen lanera. Atxo, gaur eta bihar jarrai dezagun. Asmoz eta jakitez, geroa elkarrekin eraikitzen. Eskerrik asko. Mila esker, lagoi, jasaitezkete zuen eserlekuetara, poliki-poliki, bai izan ez gero. Eta esan den bezala, ondo esan den bezala, gaurkoa geroa elkarrekin kongresuaren bigarren saioa daukagu. Irekiera saioa Baionan izan zen, urriaren 5 eta horren lekuko dugu hementxe daukagu hain zuzen ere Lokarria. Lehenengo saio horren lekukoa, lekuko aldaketa horren adierazle. Eta gaurkoan, euskararen etorkizunaz arituko gara. Etorkizun baikorraz. Euskarari zein nolako eszenarioak irudikatzen dizkiogun izango dugu hizketagai eta amets horietara heltzeko zenbait proposamen entzungo ditugu. Hori delako azken finean e-bost egitasmoak euskaraz garatu nahi duen komunitateari eskaini nahi diona. Aurrera jarraitu horretik, eskerrak eman ere Vital Fundazioari urte hauetan egitasmo honen babeslea izan denari, baita gaurkoan bere etxea eskaini duen Kutxabanki ere. Eta zuentzako ohar bat, gaurko saioa sareetan iragarri nahi baduzue, txiokatu nahi baduzue edo nahi duzuena igo, ba, gonbidapena Traola ofizialak erabiltzera. Traola EI euskara da bat eta Traola EI EUN zenbakitan bestea. Jakin gaurko egun mamitsua izango dugula, 11 aterdiak bitartean e-bostaren muinean murgilduko gara eta orain arteko mintegietan landutako hainbat kapitalen emaitzak ezagutuko ditugu, baita ekarpen propositiboak jaso ere. Eta atxedenaren ostean, 12 gainontzeko kapitalak jorratuko dira ordubiak bitartean. Hemen bertan bazkaltzeko aukera izango dugu, hemen ondoan dagoen gela batean, arratsaldean jarraitzeko, 3:30, 4:00 gutxi aldera, eta orduan, Jakelin Urlaren hitzaldi magistrala izango dugu, eta saioa bukatzeko e-bost kongresuaren adierazpenari helduko diogu 5:30 bitartean. Eta hasierako agurrak eginda, hasierako azalpenak emanda, eta oharrak eginak, jardunaldia abiatuko dugu jada presta dauzkagun Iñaki Marko, e-bost egitasmoaren arduradun zientifikoarekin, eta Mikel Irizar talderagileko kidearekin. Mikel Irizarreke hartuko du hitza horrena prest dagoia. Beraz, bera, euskalgintzaren testuinguruaren irakurketa soziopolitikoa eskainiko digu. Nahi duzunean, Mikel. Ezer baino lehen, eskerrak eman nahi dizkiot Eusko Ikaskuntzari eta baita ere e-bost alderagileari gaur hemen hitz egiteko aukera eman dira zuelako. Nire nerabezaroan oso garrantzitsua izan zen 1918 Eusko Ikaskuntzak oinatik indako kongresuaren liburukotea. Nire
erabaki nagusiak hartzerakoan, nor izango naiz, zer izango naizen, asko lagundu zian, herri egitasmo bat aurkitu nuenan, eta pentsatu nuen herri egitasmo horren partaide izan nahi nuela, eta euskaldun izan nahi nuela, bai euskal hiritar eta bai euskal hiztun. Eta beti sentitu izan dut Eusko Ikaskuntzarekiko alako eskerroneko jarrera bat, zorionez azken urte hauetan Eusko Ikaskuntzarekin kolaboratzeko aukera izan dut, baina pentsa dezakezue, 1918ko kongresua hain garrantzitsua izan zen persona batentzat, urte horreneko kongresuan hitz hartzeko aukera izatea, bada benetan ohore bat eta horregatik eskerrik asko. Bueno, euskalgintzaren testu ingurua. Nere ondoren izango dutenak Iñaki eta ondorengo izlariek azalduko dute EBOS taldean egin dugun lana. Baina lan hori euskararen etorkizuna ez da zerotik hasten baizik eta biziberritze prozesu baten ondorena da. Eta biziberritze prozesu indartsu badago eta euskalgintza aktibo badago eta hori guztia testu inguruan jartzea pentsatu genuen egokia zela ondorengo azalpenak eman baino lehen. Eta eskatu ziaten irakurketa soziopolitikoa egitea. Esan behar dut, irakurketa nerea dela, ez da taldearena, beraz, erantzule bakarra, esango dudanaren erantzule bakarra ni naiz. Esan behar dut baita ere, ekintzatik natorrela ez akademiatik, eta beraz hemen bizipenak egongo direla eta ez ikerketak. Bueno, ohar horiek guztiak eman da, nun gaude, zertzelada batzukin momentuaren argazki bat. Bueno, 50 urteko ziklo bat burutzen ari da, euskararen biziberritze prozesuak 50 urte bueltan hasi ziren orduko zutabe nagusiak, eta horrek lorpenak eman ditu, baina baita ere higadura nabari da. Hau da, zenbait gauza baia zaharkituak edo geratzen ari zaizkigu. Hori da zertzelada bat. Bigarren zertzelada bat ezinbestekoa da, bueno, aro politiko berria deitu zaion hori, etaren amaiera, bildu egon zen erakunde handitan, bueno, horrek guztiak ekarri du giro berri bat, distentsio egoera bat, eta aukera berriak ireki dira. Hori da beste zertzelada garrantzitsu bat, momentuaren zertzelada garrantzitsu bat. Beste bat, datu soziolinguistikoak ia badira hamarkada batzuk datuak pilatzen ari garena, beraz horrek ematen du serie luzeak eta interpretazio analisi luzeak egiteko aukera, eta hain zuzen ere serie luzeoetatik sortu zen, bueno, argi gorri batzuk piztu, azkunde batzuk apaltzen ari ote ziren, kurba batzuk etzaten, edo zerbait gertatzen ari zela, sabai batzuk edo agertu zirela. Eta gogoeta hasi da, azken hamarkada honetan gogoeta ibili dugu euskararen inguruan, esparru askotan. Nik nire ibilbidea euskaltzaleen elkartetan egin dut eta gogoan dut, nik uste 2010 inguru izango zela euskaltzaleen topagunean, oinarriparrak eta eraldabideak, eta gero berrikusi eta berrikasi dokumentuan jaso genituen zenbait hausnarketa egin genuen ia epoka hortan, baina beste zenbait hausnarketa ere egon dira. Apropos jarri dut hor, aipatu parentesi artean, Eusko Jaurlaritzaren euskararen aholku batzordea egin zuen gogoeta mardul bat, oso gogoeta parte hartzaile bat, eta dokumentu garrantzitsu baten bildu zen hori guztia, eta hemendik aurrera zerren, lan asko egin da, baina kontua da, zurrunbilo horri, deitu zaio modu diferentetan, bide gurutzearen aipatu da askotan, Irlandako mamua presente, ezagutza bai, baina erabilerarik eta txikimendu sozialik ez baldin badago, hizkuntza bat hil egiten da, Irlandara goaz edo biziberritze prozesua berrindartu eta eutsiko diogu, gai izango dara hortarako. Geldialdi, apalaldi, modu askotan aipatu da, niri gustatzen zait, lagun Iñaki Markok bota zuen definizio bat, krisi aktiboarena, uste dut oso ondo biltzen dituela bi ezaugarriak. Krisian gaude bai, iraganekoak bere horretan ez digulako bermatzen azkunderik, ez digulako bermatzen bizi indarrik, baina oso aktibo gaude berrikuntza bilatzeko, palankak bilatzeko jarduera hortan. Esango nuke, eta hori da nire itzaldiaren tesia, esango nuke bide gurutzetik mugitzen hasita gaudela. Ez gaudela hain, oain dela 6 urte edo 8 urte geunden toki berean. Nundik gatoz, urrezko urteak aipatu ditut hor, jakinda frankismoaren, zapalkuntzaren arori gogorrenean geundela 70ko hamarkadan. Dana zan debekua, dana zan zapalkuntza, hizkuntzari buruz,
Eta seguru asko, nik esango nuke igual, euskararen historian izan dela, bazakit momenturik larriena, baina bai, momentu gogor, oso gogor baten, seguru asko larritasun horre berak eragin zuen erreakzio bat. Eta orduan sortu ziren, euskara batu adibidez, ba, oraintxe izan da Euskaltzaindiaren gogorarazpena arantzazun, duela aste gutxi, 50 urte euskara batua sortu zela, sortu ziren ikastolak, haiek ere klandestinidadean eta bar, sortu ziren lehenengo gau eskolak, euskalduntzarekin hasteko. Izan zen, sormen handiko, larritasunetik, larritasunak eragindako sormen handiko aro bat. Urrezko urteak, gero, 70ko hamarkada, bueno, ba, sortutako ekimen horien garapen moduko bat egon zen, bueno, frankismoen amaiera zen, ondorengo giroa, sareak, egitura, gorre ere dinamika bat egon zen, erakundeak sortu ziren, euskal erakundeak sortu ziren hamarkada honen amaieran. Nik hemen simbolo bezala aukeratu dut 24 ordu euskaraz ekimena, batzuk gogoratuko duzue. Euskal Herri Irratiek egin zuten belodromoan ekitaldi bat, ekitaldi jendetsua eta arrakastatsua, 24 ordu euskaraz emititzeko. Eta hau jarri dute referentzia bezala, pentsa, orduan sekulako lorpena zen 24 ordu segidan euskaraz jardute irrati batek. Pentsa, nondik gatozen. Horri esker, neurri batean, imaginatu genuen, noizbait izango genuela etengabe euskaraz emitituko zen irrati bat. Eta bat baino gehiago dauzkagu dagoeneko. Baina hortik gatoz. Danaen, hamarkada honen ezaugarria, nik uste dela, ekimen guztietan, ekimen asko zeuden, askatasun egarria zen ezaugarri komuna, horien guztiena, eta euskara oso ondo uztartuta, oso ondo trabatuta zegoen ekimen horiekin guztiekin. Euskara eta askatasuna oso hurbil zeuden kontzeptutan, da oso ondo posizionatuta zegoen euskara momentu hortan. Gero etorri zen, Lubaki aroa deitu dudana. Franco hil zen, Espainian transizioa abiatu zen, transizioak jokozelai berri bat definitu zuen, eta jokozelai hortan, bueno, erabaki behar zen, parte hartu, eta beraz jokozelai hori legitimatu, edo kanpoan geratu eta jokozelai hori borrokatu. Eta Telesforo Montzonek alegin bat intzuen, 1917an Txibertan, euskal indar politiko, armatu, sozial, alkaten movimentuari hortzu den, bueno, indar politikoak bildu zituen eta segatu zen, ia gai izango ginen herri erantzun bat emateko. Izan bat ala beste, baina ia kapaz ginen erantzun bateratu bat emateko. Bueno, etzen erantzun bateraturik egon, batzuk hobetsi zuten herri movimentuan gelditzea eta erakunde sistema hura burrukatzea, beste batzuk erakundeen aldeko apustu egin zuten eta herri movimentutatik ba, bueno, aldendu bezala egin ziren, kontua da, bi esparru horietan monokultibo politikoa gertatu zela. Erakundeetan batzu zeuden bat nagusiki eta herri movimentuetan beste batzu zeuden nagusiki, eta horrek ekarri zuen dialektika, konfrontazio dialektika oso bortitza. Euskalgintza versus erakundeak. Elkarrukazioa, tartean gemiltzanok susmagarri ginen, izan naiz, bandera askotako submarino izan naiz, hor tartean ibili garelako, bikoizkeria egon zen, eta oraindik ere orduan sortutako bikoiztasun batzuk soluzionatu gabe dauzkagu, sokatira etengabekoa, batura zeroko jarduera jarri dut hor, nik irabazi ez, baina lortzen bali maut, besteak ez irabaztea, ba, nik irabazten dut. Ba, bueno, batura zero da, ez dago irabazirik. Batura zero da galera. Eta, bueno, Hawkingen zulo beltz kosmiko egin akordatu nintzen, hau idazten ari nintzela, esaten zuen, unibertsuan bau omen daude zulo beltz kosmikoak energia asko zurrupatzen dutena, ba, nik uste eta izan dela gure zulo beltz bat, eta energia ekarra ere zurrupatu digula azkenengo urteoetan. Gustatuko litzaiak jakitea, energia hori guztia, euskaraan alde, hemen juntza egon energia guztia euskaraan alde erabilizan bagen du, elkarlanean, nun egon gotezitekeen, gure biziberritze prozesua. Iztun komunitatea, egoera honek iztun komunitatea zatitu indu, baldintzatu indu, eta zoru komuna lantzeko, Euskal Zaleon zoru komuna lantzeko, zailtasun izugarriak izan dira, eta bueno, olamozko egoera bat, nik nire buruan oski figura txuri horren zean ikusten dut, eta egurra jasoz alde askotatik.
Hala ere, dena ez da beltza izan, egon dira salbuespenak eta salbuespen oso txalogarriak, hezkuntzan, euskalduntzean, hizkuntza gintzan, egon dira zenbait esparrotan, egon dira lankidetzak, egon dira zubiak, eta bueno, horri esker, ba, errazago da, gero egoerari buelta ematea. Beraz, dena ez da beltza izan. Baina berriz ere, non gaudera etorrita, esango nukeia, inflexioan gaudela. Ari garela egoera horri buelta ematen. Eta emango ditut, lau adibidenik, barru-barrutik, ezagutu ditudanak, eta oso pozgarria izan direnak, laurak. Lehenengoa, Gipuzkako Foru Aldundian 2015ean hartu nuen hezkuntza berdintasuneko zuzendariaren kargua, eta 2016ean abiatu genuen gizarteko erakundeen, euskara erakundeen, erakundekin batera, abiatu genuen hausnarketa prozesu bat. Bueno, bide gurutzean balima gaude, gauzak ez balima doa zondo, pentsatu ezagun zer egin behar dugun desberdin eraginkorrago izateko. Eta proposatu genuen prozesu bat, prozesu horrek oraindik ere jarraitzen du, arrakastatxo izan da, oraindik ere jarraitzen du, eta esango nuke ja, emaitza zehatzetara iristeko puntuan dagoela ja, baina 2016ean bertan eman zuen emaitza oso esanguratsu bat, eta da panel hau. Euskalgintzaren berrikuntza palankak, nun eragin dezakegu gure jarduera berritzeko. Bueno, ba, hemen irten ziren gaia ziren teknologia, elkarlana, berrikuntza, lidergoa, partekatu, minimoak adostu, oso musika berria zen hau euskalgintzan. Berria da oraindik, baina oso berria zen 2016ean. Eta esan genuen, ba, bueno, hemen badago borondatea, badago aukera, zerbait mugitzen ari da. Hemen, hau izan zen lehenengo pista importante bat. Bigarrena hau, 2017ko udaberria korrika. Eta korrika bera gestionatuta, kilometro bat Santiago zubian egin genuen, Endaia eta Behobi artean, kilometroa egin genuen, Euskararen lurralde guztietako ordezkari publiko eta ordezkari sozialak, batera egin genuen kilometroa, baina elkarri eskua eman da. Eta nahi izan zen, elkarri eskua emate horrekin nahi izan zen simbolizatu, pres geundela, eskuz-esku eta orpoz-orpo eskua elkarri eman da, pres geundela gauzak egiteko. Hau izan zen, mezu simboliko oso indartsua. Handik, sei bat hilabetera, 2017ko azaroan ikuste duzela, erakunde beretsuko ordezkariak geunden Bilbon Euskaraldia aurkezten. Ia etzen pres gaude elkarrekin gauzak egiteko, baizik eta elkarrekin indako zerbait aurkeztera gatoz. Elkarrekin pentsatutakoa, elkarrekin burututakoa eta elkarrekin gauzatuko duguna. Ia, hemen, eguztet, mezu, are indartsuago bat eman zela. Ia, ekintzara pasatzeko pres gaude. Eta erakusteko, elkarrekin indezakegun hori guztia ze mailakoa izan daiteken. Eta azken adibidea, ba, gure prozesua uberau. Hemen ere, Euskararen gizarte erakunde eta herri erakundeen ordezkari asko hartu duzu parte prozesu honetan, 60-80 pertsona inguru ibili dira mintegietan oso modu aktiboan, eta oso nabarmena izan da empatiarako egon joera. Norberaren ideiak besteenarekin uztartzeko, hurbiltzeko, ideia komunetara edo ideia sintonizatuetara iristeko gaitasuna. Hemen izan da oso nabarmena. Eta nire tesia da, tesiaren zati bada, hauek guztiek adierazten dutela euskalgintza berri bat sortzen ari dela. Euskalgintza empatiko bat, euskalgintza lankidetzarako prest dagoen euskalgintza bat. Lankidetza publiko-soziala, lankidetza horizontala, lurraldeen arteko lankidetza, eta empatian oinarritutako lankidetza garatzeko euskalgintza berri bat sortzen ari dela. Horrez gain, bitartean, 50 urteko ziklo horrek izan ditu baita ere beste emaitza batzuk, euskara bihurtu da hizkuntza gazte eta urbanoa, gehien bat, bestelako gauzak esaten bali baitu gero, gehien bat gazteek hitz egiten dute euskaraz, eta gehien bat hirietan hitz egiten da euskaraz, hiztun gehienak hor daude. Noski, arnazguneak daude, eta naiz eta hor ere higadura batzuk ikusten diren, gutxienez arnazguneak kokatuta daude gaur egun hizkuntza politikaren erdigunean, hori garrantzitsua da, bidegorriak sortzen ari dira euskaraz funtzionatzekoan eta hemen,
Nik barrutik ezautu dudan kasu bat, ba, Gipuzkoako Foru Aldundian, diputatu kontseiluaren bilerak euskaraz egiten dira azkeneko hiru legealditan, eta hiru legealdi horietatik lehenengoan Euskal Alderdi Jeltzalea zegoen, bigarrenean Bildu zegoen gobernuan, eta hirugarrenean Euskal Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista daude. Eta bilera, diputatu kontseiluaren bilerak euskaraz egiten dira. Denbora hontan, azken urte hauetan, egon dira urrats politiko esanguratsuak. Ba, Eudelen gaineko akordioa, udalegearen gaineko akordioa, Nafarroako gobernu aldaketa, iparraldean Euskal Elkargoaren sorrera. Aldaketa hauetan guztietan, euskararen posizioa hobetu inda. Udalegean, Eudelen definizioan, Nafarroko aldaketarekin edo elkargoarekin. Euskararen posizioa lehengotik hobera indu. Beraz, hau ere elementu garrantzitsua da. Eta nik uste, danok postu gaituen elementu da, euskararen lurralde osoa hartzen duten, gaur egun, hiru administrazio nagusietan, hiruretan daudela hizkuntza politika aktiboak, euskararen aldekoak, eta gainera, hiruren artean badagoela lehenengo akordio bat, ba, nolabait politika horiek bateratzen juteko. Urrats gehiago eman beharko dira noski, baina urrats hau nik uste oso esanguratsua dela. Eta honekin, tesiaren bigarren zatia litzateke euskararen herria sortzen ari ote garen. Eta hori izango litzateke beste elementu oso pozgarria. Ezkerreko maparekin irudikatu nahi izan dut, lurralde bakoitzak edo, erakunde bakoitzak edo, bere esparrua, bere kolorearekin, bere txixarrakararekin markatu nahi izana, hau da, ni nerea eta hau da nere esparrua, nolabait, mosaikoaren, iraganeko mosaikoa irudikatu nahi izan dut, eta eskuineko maparekin berriz, hau, gaindegi harrapatu diot, eta ez daukat zer ikusirik euskararekin, baina irudikatzen du tonalidade kolore gama batekin, hau izango litzateke hizkuntza politika, hizkuntza estrategia bateratu batekin, jokatzea euskararen lurralde guztietan. Naiz eta gero tokian tokiko tonalidadeak, intensitateak izango lituzken. Hau lortuko bagendu, ariko ginateke euskararen herria eraikitzen. Bakoitza bere aldetik jokatu partez, ezkerrean bezala, marko bateratu batekin jokatzea euskararen sustapenari, euskararen biziberritzari buruz. Hau lortuko dagoen du, euskararen herria eraikitzen arituko ginateke. Bueno, hemendik aurrerakoak, proposamen zehatzak Iñakik eta ondorengo izlariek aurkeztuko dituzte, baina bizk jarrerari buruz inain dituzke azkeneko konsiderazio batzuk. Alde batetik, euskaldunok euskeraz bizi eta garatu eta munduratu nahi duen komunitateak baditugu muga garbiak eta mugan jakitun izatea garrantzitsua da. Inguruan ditugu hizkuntza handiak eta hoiekin makroan berdintasuna ez da posible. Euskera ez da sekula egongo gaztelaniaren edo frantsesaren parean. Baina horrek eskatzen digu oreka bilatzea eta oreka bilatzeko behar dira euskerarentzat berariazko esparruak sortu, berariazko funtzioak eman euskerari. Euskara bakarrik izango dituen funtzioak, politika asimetrikoak edo deitzen dienak. Baina, jakin behar dugu, hizkuntza handien eragina beti izango dugula hor. Baliabide mugatuak ditugu baitare, horrek obligatzen gaitu lehentasuna markatzera, eta lehentasuna markatzerakoan sortzen dira baitare arazoak. Nik uste du lehentasun hau dela, nik uste du beste hura dela. Hori da beste, daukagun beste muga bat. Evidentea da, babes juridiko eta faktiko subordinatua daukagu. Gure gainean daude beste botere faktiko batzuk eta beste lege esparru batzuk baldintzatzen dutenak eta mugatzen dutenak guk egin dezakeguna. Hori ere jakitea beharrezkoa da. Eta beste azken kontu bat, diskursoen esparruan badaudela bozgorailu indartsuak, oso indartsuak, lortu dezaketenak, momentu jakinetan, euskara gatazkekin identifikatzea. Lehen esaten duen, 70-ko hamarkadan, euskara oso ondo posizionatu eta ontzela askatasunarekin identifikatzen zelako, gaur egun oso erraza da euskara gatazkekin, arazoekin identifikatzea. Eta hortan, badaude, bozgorailu indartzu interesatuak. Mugaue guztiak dauzkagu. Eta hori jakitun izatea garrantzitsua da, baina aldi berean, badauzkagu indarrak, badauzkagu kapitalak, esplikatuko digu gero Iñakik, badauzkagu kapitalak
muga hoien gainetik jartzeko eta muga hoiek gainditzen saiatzeko, aleginerako. Lankidetza da evidentea eta horregatik garrantzi hain handia ematen dionik euskalgintza berri horri. Euskalgintza gizarte erakunde eta herri erakundeak elkarrekin jardutea da daukagun indargune garrantzitsu bat. Eta euskararen erakundeak gainontzeko erakundeekin ere, hau da, gainezka egitea eta euskararen esparrutik irtetzea, arago jutea, ezinbestekoa izango da euskararen zan nabalima ditugu hegemonia esparruak irabazi. Euskara guztiz hegemonikoa izatea oso zaila izango da, eta horrek urtea asko eskatuko lituzke, baina lortu ditzazkegu hegemonia esparruak euskararen zan. Eta horiek lortu ditzakegu neurrean lortu egin behar ditugu, eta hortarako lankidetzak behar ditugu. Euskaldunon posizio sozialak asko ainduko du gai honetan, hau da, gurekin batera daramago hizkuntza euskaltzaleok, eta guk gizartean zenbait eta posizio toki ezberdinetan eta toki eraginkorretan egon, orduan eta euskarak izango ditu eragiteko kapazitate handiagoak. Irekitasuna, beste elementu garrantzitsu bat. Iraganean oso monoteista eta monotematiko eta mononeuronal izan gara. Hau hola da eta kitxo, eta holako esaldi oso zaleak izan gara. Baina gizartea gero eta komplexuago da, gizartean ikuspegi asko daude, polizentrikoa da zentzu hortan, da hobeto esplikatuko du gero Iñakik. Baina orduan, helburua ez da denok modu baten pentsatu behar dugu, baizik eta bueno, lortu behar duguna da sinkronizatzea, lortu behar duguna da helburuen konstelazioak egitea, eta lortu behar duguna da lankidetzarako baldintzak sortzea. Baina irekitasuna behar da hortarako. Eta hizkuntza ugaritasuna, aniztasuna, hau ere arrisku bezala, mehatxu bezala bizizan dugu sarri, baina aukera oso garrantzitsua da. Euskerak binomiotan, espainolarekin edo frantzesarekin, beti izango da txikia, beti izango da ahulagoa, beti izango ditu arazoak. Baina munduko hizkuntza aniztasunaren baitan euskarari aukera asko zabaltzen zaizkio. Baditugu hor aukera importanteak, horiek ere baliatzeko kapazitatea behar dugu. Ezagutza niretzat da elementu gakoa. Duela 50 urte ez genekin ezer soziolinguistikaz, eta orduan pentsatu genuen adibidez euskara jakitean nahiko azala euskaraz egiteko. Eta uste horretan ibili gara urte luzetan, baina egoera demostratu digu hizkuntza hautatu egiten dela. Eta hautu hortan eragiten dutela faktore sozialek eta faktore pertsonalek, eta orduan faktore horien mekanismoak ezagutu behar ditugu, badago nola ezagutu, badago, baina hor sakondu behar da. Disziplina askotan daude elementu argigarriak, eta hortik asko edan behar dugu. Beste movimentu sozialetan eskarmentu handia dago, izan ezan du da, feminismoa, LGTBI, beste zenbait dinamiketan asko daukagu ikasteko. Asko ikertu behar dugu, ikerketa soziolinguistikoa gurean oraindik oso apala da, eta nik uste dut ezagutza kudeatzea oso garrantzitsua izango dela, ezagutza eta ikerketa sistematikoki kudeatzea behar beharrezko dugula, eta beharko dugula euskararen herri lurralde guztiek hartuko lituzkeen erakunde bat, justu ezagutza eta ikerketa sistematikoki kudeatzeko. Eta hortik, ataratako ondorioak, gero politika publikoen eta gizarte eragileen ekimenen mesedetan jartzeko. Haundia edo indartsua ez denak inteligentzia behar du. Inteligentzia haundia behar dugu. Eta ez dugu arazorik izan behar, pentsatzeko euskara badala baita ere merkantzia bat, badala produktu bat, eta produktu hori saldu behar dugula, eta merkatuan ondo kokatu behar dugula, eta merkatuaren teknikak ezagutzea, marketina, managementa, beste zenbait teknika erabili behar ditugula, baita ere, hortarako inteligentzia behar dugu. Niretzat beste puntua bere garrantzitsua da. Konfrontazioa izango da, hemen lankidetza aipatzen denean ez da beti musika ibili behar dugulako. Lankidetza aipatzen denean da konfrontazioa gainditzeko gaitasuna landuko dugulako. Eta konfrontazioak sortzen denean oso importantea da gaur egungo egoera bati buelta ematea. Orain arte oso askotan betxatu izan dugu konfrontazio bat sortzen zaigunen aurrez aurre daukagunarekin, puntu batean ez bagaude ados, ez gaudela ezertan ados. Eta nolaiteko burruka absolutotara, burruka totaletara jotzen dugu. Euskaltzaleok pentsatu behar dugu eta gogoratu behar dugu beti, puntu baten txokatzen badugu ere, zenbait gauzatan gauden ados. Eta gogoratu behar dugu zoru komun indartsua dagoela
batzen gaituena. Eta orduan, konfrontazioa behar dutela izan, puntualak eta ondo relativizatutakoak, ondo lokalizatu, fokalizatutakoak. Eta ero, uste dut importante dela, ondo hautatzea baita ere, ereduak eta referentziak. Hizkuntza gutxituak, hizkuntza niztasuna eta hizkuntza gutxituak kontuan egitzea oso garrantzitsua da hor, euskara ondo xamar posizionatuta dago, baina hizkuntza txikiak ere badaude, Europan mordo badago, eta bai, horiek estatua dute, eta hori gure aldean abantalia izugarria da hizkuntzaren bizibertzerako, baina badituzte baita ere hizkuntza hegemonikokin arazoak igurtzian sortzen zaizkienak, eta hor ere badaukagu zer ikasia. Hor behar dugu inteligentzia pistak aurkitzeko. Eta bukatzeko, hau da nire laburpena, inertzia beti izango dugu kontra, hizkuntza hegemonikoek inertzia beti dute alde, ez erriten ezpada hizkuntza hegemonikoak irabazten du, beraz guk beti inbarko dugu zerbait euskararen alde, euskara bizi berritu nahi badugu. Erosotasuna nahi zuenak hizkuntza handia hautatzea zeukan, hemen lana da, eta euskararen alde lanitza lana da, baino, pentsatu dezagun, euskararen egoera berdintasunera hurbiltzen dugun urrats bakoitzarekin mundua eraldatzen ari garela. Eraldatzen ari gara berdintasunera bidean. Hori nik uste oso motibagarria dela. Ari gara mundua hobetzen. Orduan, kargatu dezagun gure motivazioa ideia horrekin, noski lankidetza balima da kontua adostu dezagun bide egoki bat, hartu dezagun erritmoa irauteko moduko bat, hau da, ez dezagun maratoia korritu, pretenditu korritzea sprint batekin, bizipoz puntu bat jarri dezagun gure euskal zaletasunari, eta iraun dezagun. Eustet, hau lortzen balima dugu, bizipoz puntu hori lortzen balima dugu, euskal gintza berria eta euskararen herria eraikita, 100 urte barru, Eusko Ikaskuntzaren bigarren mendeurrenean, euskararen gaineko analisia askoz ere maila goragotik hasita egingo dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mikel. Entzuten da? Bai. Mila esker, Mikel. Bueno, hortze idei garrantzitsuak, indartsuak, bizipozez iraun, lankidetzarako inteligentzia eta irekitasuna, euskararen herriaren eraikuntza, euskalgintza berrien ideia, bueno, horrekin indartuta aurrera goaz eta bagoaz krisi aktiboa terminoaren aitarekin antza Iñaki Markorekin. Berak EBOS proiektuaren nondik norakoak hurbilduko dizkigu, baina aurrena egitasmoaren inguruko bideo laburtxo bat ikusiko dugu. Orain bai. Thank you.
orain bai Iñaki Markok hartuko ditza. Eskerrik asko. Egun onda noi. Bueno, Mikelek aipatu du urrengo mendeurrena, egun urte barru, zindagizuet, ez naizela hemen izango urrengo hortan. Bueno, gaur azalduko ditudanak barkatuko diazue batzu, ze errepikatzen mintegietan eta egin ditugu mintegietan eta azaltzen joan gara, eta ba, batzuentzat agian errepikagarria gertatuko zaie, batzuei, bueno, hori balin bada barkatu. Saiatuko naizena da azaltzen nolabait zein izan dan e-bost honen esan dezagun oinarri, planteamentu, ikuspegi, metodologikoa eta nola bideratu dan. Bien, e-bost Euskararen etorkizuneko eszenarioak elkarrekin eraikitzen. Eta bi urtetako lana, Xabierrek esan du lehen, prozesu parte hartzaile bat izan da, ez da kongresu bat egun bakarrekoa eta egun horri begira antolatu dana, hau bi urtetako prozesuaren emaitza da, eta gainera bukatzen ez den emaitza, zeren eta hemendik aurrera ere, hemen, bueno, pues, irekita gelditzen da lanean jarraitzeko. Aipatu da baita ere krisi aktiboa, eta aipatu da nola, eta nik horre azpimarratuko nuke aktibo hitza. Aktibo hitza zeren eta gauza, proiektu, ekimen, ekinbide, erakunde asko daude. Zeuden proiektuarekin hasi ginenean eta horiek guztiak oso kontuan eduki genituen, oso kontuan eta ba, kokatzeko ere zein izan behar zuen Eusko Ikaskuntzaren eginkizuna eta nola enfokatu edo plantatu behar genuen gure proiektu hau. Eta bada ere gaur egun. Egun hauetan, hartuta, irailean, urrian, azaroan, abenduan, diren, izan diren eta izango diren ekimenak. Irailean izan ziren hizkuntza eskubidea bermatzeko legearen bidean jardunaldiak. Urrian izan dira pasaden aurreko astean euskara aurreko bueno hasi ondela 15 egun euskara batuaren 50 urte horrenaren biltzarra eskola iztun bila jardunaldiak. Gaur bertan bada arratsaldez hizkuntza eta genero jardunaldia. Lurraldea eta hizkuntza jardunaldia, izango da bihar bertan zubideia gizarte elkarrizketa, izango da azaroan Euskal Soziolinguistika jardunaldea, izango da azaroan helduen euskalduntze alfabetatzea aurrera begira topaketak, izango da azaroan abenduan euskaraldea, eta hobet dira batzuk, eta beste hainbat tartean ere izango dira. Beraz, errealitate horretan, errealitate dinamiko horretan, kokatzen dugu proiektu hau. Eta proiektu hau kokatzerakoan, guk nolabait planteatu nahi genuena zan, bueno, zer egin dezake Eusko Ikaskuntzak, umiltasunez, baina sendotasunez, eta hor, helburu gisa planteatu genuen datozen hamarkadetarako, nolabait, Euskal Gintzaren, eta hor jarri dut nik geroztikan gizarte, Euskal Gintzaren aro berria konfiguratzen laguntzea. Hori izan zen nolabait jarri genuen helburua. Lagundu! Ba, konfiguratze horretan lagundu nahi dugu, eta lagundu nahi dugu nondik? Ba, lagundu nahi dugu ezagutzatik, eta ezagutzatik marko interpretatibo berri bat landuz, gehituz. Angelesek lehen datu batzuk eman ditu, hainbat datu. Zorionez, gero eta gehiago datuak baditugu. Euskararen egoeraren inguruko datuak. Badaude datuak, badaude ikerketak, badaude lanak, badaude erakunde desberdinak lan hori egiten ari direnak, eta ematen digutena errealitate baten ispilu badirenak, ez da? Orduan, Euskararen egoera. Baina, hau egiterakoan, go proiektu planteatzerakoan, aldatu nahi izan genuen, nolabait begira da. Gure fokua, ez genuen planteatu gure fokua Euskararen egoeraren gain jartzea. Badagolako, horren inguruan, beste hainbat lan, beste hainbat ikerketa, beste hainbat, bueno, guk bizka bat, marko interpretatibo berri hori lantzerakoan, gehitzerakoan dagoenari, egin eduguna da, honekin da, gehitu,
Uztet hitz hori eren erabildula neurri batean zea Mikelek, gehitu nahi dugu eta orduan gehitu eta gehitu ezagutzatik eta nolabait marko hori errealitatea interpretatzeko eta realitatean eraikitzeko marko teoriko berriak eta realitatean gero eragiteko interpretazio molde berriak landu nahi izan ditu. Eta hori da ba planteatu duguna. Indar ideia nagusi batzuk, hasieratik nolabait izan direnak geure jardunaren gidari. Aipatu du baita ere, aipatu ditu baita ere Mikelek, ez da konplexutasuna. Gizarte konplexu batean gaude. Duela 60 urteko gizartea eta egungo gizartea ez da berdina eta 40 urte barru ez da berdina izango eta gero eta globalagoa, konplexuagoa, sistemikoagoa da gizartea eta hor mugitu behar dugu eta hor soluzio zoritxarrez, soluzio simple eta linealek ez digute balio. Polizentrismoa, bueno, geure gizartean gizarte indarrak gizarte eragile asko dira, gizarte indar anitza dira, eta ekimen fokoak oso ugari dira. Eta sakabanatua, barraiatua daude Euskal Herrian zehar. Eta maila desberdinekoak, bai instituzio, bai gizarte erakunde, bai lurraldez anitzak dira, bai? Polizentrikoak. Zentru anitza dauzkagu, ez daukagu zentru bat edo bi, zentru anitza ditugu, eragile anitz dauzkagu. Eta errealitate hori hor daukagu, konplexutasunaren barruan, errealitate polizentriko hori daukagu. Beraz, oso garbi planteatzen genuen baita ere, etorkizunak aztertzerakoan, soluzioak planteatzerakoan, helburuak finkatzerakoan, ezin dugula joan, nolabait, helburu bakar bateratuetara. Ezin dutela izan uniformeak. Talderantziz, geure gizarte realitate, gizarte anitz, konplexu, polizentriko horretan, nolabait, zentzu gehiago hartuko zukela sinkronizazioaren ideiak. Alegia, norte desberdinak edukiarren, norte horretan bilatzea sinkronizazioak, eta ez joatea nolabait borrokatzera norte berdin edo berbera baten bila. Eta gero azkenik komunitatea. Eta hau klabea da. Proiektu honetan hau klabea da. Esan dudan bezala, ez dugu euskararen egoeraren analisia egin nahi izan. Geure fokua komunitatean jarri dugu. Euskaraz garatu nahi duen komunitatean. Eta galderak, abia puntuzko galdera, hainba galdera planteatzen genituen, eta galdera nagusi hau daukagu abia puntu horretan, ezta? Ze aktibo edo baliabide ditu euskaraz garatu nahi duen komunitateak, bere nahikunde kolektibo horretan komunitate gisa aldundu eta bere helburuetan aurrera egiteko. Alegia, komunitate euskaraz garatzeko, euskaraz identifikatzeko, bere errealitate egungoa eta etorkizunekoa euskaraz irudikatu eta bizi nahi duen eta erabaki hori daukan komunitateak, euskal komunitateak, eta kasu honetan komunitateaz hitz egiten ari garenean ez gara mugatzen euskaraz hitz egiten duen komunitatera, baizik eta euskal komunitatea zentzu zabalago batean da planteatzen duguna, bere orduan komunitate horrek dituen aktibo eta planteatu nahi dituen etorkizuneko aktiboak. Hor jarri dugu fokua komunitatean, ez euskararen egoeran, komunitatean. Batzutan zaila egiten da, zaila egiten zaigu ere eta prozesuan zehar ere ikusi izan da, ez da erresa, baina begira da desberdina da. Interpretaziorako, analisirako subjektua desberdina da. Eta hortik gero planteatu daitezken analisiak eta analisi horietatik planteatu daitezken intervenzioak desberdina dira. Beste bada. Ez hobeago, txarragoa, beste bada. Bale. Bueno, zeinbait proiektuan zehar, hainbat erreferente teoriko, metodologiko erabili ditugu.
ba nolabait hau sustengatzeko momentuan. Eta bat, importantea izan dena da arakatze apreziatiboa hartu dugula. Arakatze apreziatiboaren ikuspuntua edo enfoke teoriko metodologikoa da hartu duguna, ba geure analisia edo hortan oinarritu gara geure diseinua planteatzerakoan, ezta? Horrez esan nahi du ez garela zentratu arazoetan, ze arazo dagoen eta arazo hori nola soluzionatuko dugun, baizik eta egin duguna izan da oinarritu gara daukagunetan, hor jabetu, baloratu, esaten dan horretan. Lehenengo pauso hori izan da. Kapitaletaz hitz egin dugu, aktiboetaz hitz egin dugu, baina planteamendu hori da. Zer da daukaguna? Ze baliabide daukagu? Komunitate gisa ze baliabide ditugu? Ze aktibo ditugu hainbat kapitaletan? Zein baliabide amesten ditugu etorkizun batean? Oinarrituta dauzkagun horietan, vale? Eta gero horietara iristeko zer nola diseinatu edo ze diseinu egin behar dugun? Ze arkitektura osatu dezakegun? Marko teoriko metodologikoa oinarritu dugu gure lana, ba arakatzea apreziatiboarena izan da nagusiki, beraz esan bezala. Beste bat, hor bideoan agertu dira argazki batzuk, talde eragilea hasiera batean buelta asko eman zituen, kokatzeko proiektua, esan dudan errealitatea anitz horretan, bere funtzioan, proiektuaren funtzioan, osnarketa asko egin zituen, hasi ginean ja kapitalei buruz hitz egiten ere, aurre eskema ugari egin genituen, horre bideoan agertu dira batzuk, hor ba, bueno, buelta desiente eman genien, eta, bueno, ba, hor guzti horretatik ere atera ziren beste, bueno, beste referentzia batzuk, eta kapitalen zea diseinua edo kapitalen definizioa egiterakoan, ba, gure erreferentzia, hartu dugun erreferentzi nagusia izan da horra agertzen dana, ez da? Orduan, bakizu edadeak zer daukan, ez da? Urteak aurrera eta orduan, ba, olako tresnak, olako baliabideak erabili behar izaten direla baita ere, orduan, Emery Frey eta Corneliaren erreferentzia hartu genuen azkenean, ua egokituz, geur hartu ditugun kapitalen eskema, nolabait finkatzeko. Sei kapital hartu genituen. Giza kapitala, kapital soziala, azpiegitura kapitalak, kapital ekonomikoa, politikoa eta kulturala. Konzeptuak ere definitu genituen, lan bat egin genuen, komunitateaz zer ulertzen dugun, euskal komunitateaz zer ulertzen dugun, komunitatean kapitalaz zer ulertzen dugun, aktiboaz zer ulertzen dugun. Bueno, hor definizio lan batzuk ere egin genituen, bat aipatzearen kapitala. Kapitaletaz zer ulertzen dugun, komunitateak bere garapenean etorkizuneko helburuak erdiesteko, sortu edo eta eskura dituen aktiboen, baliabideen, multzoa da. Beraz, badago lan teoriko bat edo oinarri teoriko bat, hartu duguna hainbat referente teoriko metodologikoetatik, esan bezala, badago konzeptuen definizio lan bat, bide horretan beste referentzi bat sortu dana prozeso guztionetan, eta gainean lotuta mintegi batean, eta hau irakurri nahi dut, irutzen zait niri, bueno, niri bentsatu oso interesgarri irutu ziaten, eta zer pentsa ere eman zidan, ez da? Bigarren mintegian egon zen hausnarketa bat, partaide batek egin zuen hausnarketa bat, eta idatziz jasota dagoena, eta horrela zioen. Hizkuntzen teknologiak 2040an zer eskainiko duen aurreikustea ezinezkoa da. Baina badakigu egoera ez dela izango gaurkoa. Eta irudika ezin ditzakegun zerbitzuak eskainiko dizkigu urte horretan hizkuntza teknologiak. Erronka hau da. Munduko hizkuntza gutxik edukiko dituzte hizkuntza teknologiek eskainiko dituzten zerbitzu premium horiek. Egongo alda Euskara Klube elitista horretan, hori da erantzun beharreko galdera. Zer egin behar dugu urrengo urteotan talde horretan sartzeko? Eta nik hor gehituta daukat, ze aktibo ereki behar ditugu horretarako? Eszenario hitza erabili izan dugu honetan, prozesu honetan, eta agertzen da eszenario hitza, baina etorkizuneko eszenarioen analisia egiterakoan ez dugu prospektiba klasiko bat erabili. Ez dugu egin datu kuantitatiboetan
bereziki, oinarritutako gero eszenario onena, txarrena edo tartekoaren analisi bat egin. Beste metodologia erabili dugu, beste ikuspegi kualitatiboagoa eta impresionistagoa erabili dugu lan hau egiterakoan. Beste gauza batzuen artean honengatik, 2040an zer eskiniko duen aurreikustea ezinezkoa da. Segurazki 2040an eta gu galdera hori jarri genuen, 2040 eta referentzia hori jarri genuen, baina 2040an ze demontre izango dan, zer nolako izango dan, orain zehazki esatea ezinezkoa zaigu. Hala ere 2040an kokatu beharra daukagu. Jakinarren ezinezkoa dugula esatea 2040an nolakoa izango den gure gizartea. Baina han egon behar dugu gaur, ja. Orduan, geure etorkizuneko zer horretan, plantatzen genuen analisi modua impresionistagoa zen, eta hau larrasketek erabilitako terminoa izan da prozesu guztionetan, zoritxarrez, larrasket tarte honetan zendu zen, eta ez zindu gurekin jarraitu. Beraz, hor, beste referentzi teoriko bat, nolabait jasona izan duguna, izan da U teoriarekin zer ikusia daukana, Otto Scharmerrek landutakoa. Eta hor esaten da ikasketa bi ikasketa iturri desberdin daudela, beste ima gauzen artean, noski. Iraganeko esperientziatik ikasi daitekela, eta ongi, zein nolako izan den iragana, eta hori importantea da, jakitea, eta hortik ere, bueno, egin dezakegu, jakin, kokatu, baino iraganetik etorkizunera ez dago lerrorik. Iraganak ez digu esaten etorkizuna nolako izango da. Beraz, iraganetik etorri gara gaurkora. Gaurkotik etorkizunera ez da lerro zuzen bat, atzeak ez digu esaten aurrea nolako da. Edo nolako izango da. Plantamentu hori da. Beraz, etorkizunetik ikasi agertzen duan neurrian izango litzateke beste bigarren ikasketa iturria, ez da? Etorkizunetik ikasi agertzen duan neurrian, etorkizun hori agertzen duan neurrian. Gertatzen da, hor egon behar dugula. Agertzen duan neurri horretan, guk hor komunitate bezala egon behar dugula. Eta etorkizunetik lideratu. Bien. Horiek pixkat erreferentzi teorikoi dagokionez, gero hau guretzat oso importantia izan zen. Oso. Ze, taldera gila aritu zen luze, esan bezala lanean, prestatzen, diseinatzen, bueltak ematen, eztabaidatzen, en fin, eta eman genion azkenean forma diseinu bati. Eta eraman genuen lehenengo mintegira. Eta oso garbi eduki genuen, lehenengo mintegian, lehenengo galdera, azaldu eta gero izan zala honen, proiektu honen validaziorako galdera. Bertaratutakoek proiektuarekin bat egiten zuten edo ez. Ulertzen zuten ala ez. Aurrera bideratzeko modukoa irutzen zitzaien ala ez. Hori oso importanti izan zen guretzat. Eta hori dira jaso genituen erantzunak lehenengo mintegian eta bigarrenean. Hirugarrenean ja ez genuen galdetu badazpada. Hor gelitu ginen. Beraz, validazio on bat egon zan, bai lehenengoan, hobeagoa bigarrenean oraindik, ze bigarrenean badirudi, hobeto ulertzen zala ja zertatze zijoan proiektua. Beraz. Bueno, eta luzatzen ari nahi zenez? Iru minutu. Iru minutu, ederki. Bueno, prozesua beraz orain arte izan da iru mintegietan, lehenengo mintegia tailera apreziatiboa izan zan, hor landu genuen komunitatearen kapitalak, mapak, kapitalen mapa, zek kapitala, ze aktiboak dituen komunitatea gaur egun sei kapital horietan. Beti ere, mintegi horretan, elkartutako pertsonen iritziz. Ez dugu egia berdaderoa jarri nahi maiganean. Ez, elkartu diren pertsonak, elkartu diren moduan, eta eman duten horretan hori da atera dana. Eta daukan balioa hori da. Bigarren mintegian, etorkizunera kokatu ginean 2040 urterari begira orduko eszenarioak irudikatzera, eta hortik atera ziren eszenarioen konstelazioak, eta hirugarren mintegian bide horriaren arkitekturaren inguruan lan egin genuen. Eta hortik gaurko saiora.
gaurko saioan, ba, hainbat pertsonak bere jakintzatik, ezagutzatik, esperientziatik, ikuspegitik, egingo diguna da, ba, sakondu, hor agertu izan diren kapital eta aktibo horietako batzuetan, ez noski guztietan, baina beraien beraien proposamen eta planteamentua beti ere esan bezala ba, propositiboak izatea nahi izan dugu. Ezta? Esan behar dut baita ere, geure eskemetan, ba, sei kapital horien antolaketa ere nolabait aldatu intzala, ezta? Orduan, ba, nolabait maila berean jarritako sei kapitalak hasiera batean, ba, gero hor ikusten genuen, ba, nolabait bat zeudela, edo egon zitezkela bi maila, ezta? Batetik, ba, nolabait kapital gakoak edo izan zitezkenak, eta bestetik kapital instrumentalak. Orduan, kapital soziala, kulturala eta giza kapitala lirateke nolabait oinarrizkoenak, gakoenak nolabait esategatik, eta politikoa, ekonomikoa eta azpigiturena beste hiru hoiei horiek indartzeko instrumentalak izango liratekenak. Bueno, hau guztia noski kapitalak eta elkar lotuta daude era bat. Analisiak egiterakoan saiatu ginean baita ere ez egiten irakurketa lineal sinpleak, horre ariketa zaltxamarrak ere jarri izan ditugu mintegietan, ba nolabait lotu nahi izan ditugulako ba, aktiboen artean egiten ziren hausnarketak. Emaitzak ikusi ditugu, mapa ezberdina dira, hor dauzkagunak. Eta bukatzeko, proiektua hasiera batean Euskararen etorkizuneko eszenarioak elkarrekin eraikitzen, e-bost, izena jarri genion, dana esatea zaila nahi astu ite zait, orduan e-bost, ba, komunikatiboki askoz erresiago eta sinpleagoa da, gaina bilatu genuen, hasi ginen, oso ondo, gaina ideiak eta hitzoie jasotzen dute, baina prozesua aurrera egin ala, ba, nik momentu honetan, egia esan, formula aldatu ingo nuke. Eta e-bostetik pasako nitzateke e-lau gehi elera. Komunikazio arduradunak esango dit, esetz, hori ez dala inun esatea ere, e-lau gehi ele hori izin dala inun ezatu, baina olako zerbait. Eta horren atzian dagoen ideia, hau da, Euskal Komunitateak etorkizunetik, elkarrekin lideratzen. Ez Euskara, baizik eta azpimarratuz Euskal Komunitateak, ez etorkizunera begira, baizik eta etorkizunetik, eta etorkizunean kokatuz, elkarrekin, noski, eta lideratzen. Euskarrik asko. Eskerrik asko, Iñaki Marko eta Mikel Irizar. Aurrera egin aurretik, ohartxo bat, arratsaldean e-bost edo e-lau gehiele adirazpenaren sinadura izango da, eta zuetako inork ezingo balu arratsaldean geratu, baduzue sarreran banatu zaizuen poltsan adirazpena bera, eta sarreran sinatzeko espazio bat ere egokitu da, beraz, jakin aukera ere baduzuela aurretik sinatzeko. Eta hau esan da, e-bostean kapital bakoitzan landutako esenatokiak ezagutzen eta ekarpen propositiboak entzuten hasiko gara. Ekarpen hau ez gain, jakin, prozesuan zehar jasotako ekarpen libreak ere badaudela, eta ikusgai dituzuela ere bai, erlekinaren sarrera, nahi izan ez gero, atzen tarteetan, bortxe aukera duzu ere, ekarpen libre horien berri izateko. Denbora mugatua dugunez, kapitalak binaka bildu ditugu, eta lehenik eta behin giza kapitala eta kapital kulturalaren txanda izango da. Hortarako gureken ditugu jada prest Jone Goirigoltzarri, talde eragileko kidea, eta ekarpen propositiboak egingo dituzten bost lagunak ere igoko dira. Petra Elser, Paula Casares, Juan Mari Larrarte, Ane Zugaza, eta Edurne Azkarate, etorri poliki-poliki onuntza. Eta joan toki hartzen mailan mesedez. Gogoan izan denok, eseri bitartean, kongresunetako harribitxetako bat denbora dela, beraz asko eskertuko dizuegu ezarritako denborara mugatzea, toki hartu bitartean. Bale. Ados. Bueno, eta leku hartu bitartean,
jakin zuek ere denbora gutxi dagoenez, denbora soberan ez dago, bat hartu honetan ez dela galdera erantzunetarako aukerarik egongo. Baina entzundakoak segurenik zer esana piztuko dizuenez, ba, poltsetan ere badituzue txartelak, zuen ekarpenak idatziz jasotzeko eta hemengo laguntzaile eman aldizkiezue txartel horiek edo sarreran dagoen kutxa batean ere sartu eta horrela bazkalostean zuen ekarpenak ere entzuteko aukera izango dugu. Eta hau esan eta uste dut ja hurrengo gonbidatuak prest daudela, ondo eserita, Jonek esango digu, berak hartuko du hitza izan ere eta berak idatuko du bi kapitala hauen tartetxoa, Jonen nahi duzunean. Bai, hortik hitz egin dezakezuzuk, piztu behar dizute mikrofonoa. Listo. Horrela, bai. Bueno, egunon, gaurko honetan bost islari daukoguz, denpora tarte txikia, ordu beteko tartea daukogu bakarrik, beraz, nik lehen gaurkezpentsu bat egingo dut, giza eta kultura kapitaletan agartu direzen ideiak labur bilduz, eta gero islari bakoitzak 10 minutuko tarte daukiko dau beren ekarpen propositibo hori burutzeko. Iñaki Markok esandako moduan, EBOS proiektu honen sedea, Euskararen etorkizuneko eszenarioak elkarrekin eraikitza izan da, jomuga 2040 garren urtean jarrita. Eta eszenario horren irudikatzea modu propositibo eta baikorrean burutu gura izan dugu. Gure buruari hiru galdera, oinarrizko galdera inda. Lehenengoa, zein kapital eta aktibo daukaz gaur egun euskaraz garatu nahi dauan komunitateak euskaraz garatu ahal izateko. Bigarrena, zein da 2040 urteari begira amesten dugun etorkizuna eta zeintzu kapital eta aktibo izangura doguz ordurako eskura. Eta hirugarrena, eta amestutako eszenario horretara heltzeko zeintzuk izan behar dabe bide horriek. Guri giza kapitalari eta kapital kulturalari arreta jartzea egokitu jakou. Alegia, giza kapitalean, herritarren artean zeintzuk aktibo daukaguzan galdetu dutzagu geure buruari. Eta baita, etorkizunari begira, zeintzuk aktibo amesten doguzan be. Eta kapital kulturalari begira, gure kosmobizioak, ohiturek, eskaintza kulturalak, gaur eta bihar, euskaraz garatu gura daun komunitatari zer daukan eskaintzeko galdetu dutzogu. Azken hilabetetan burutu dugu zan, hiru mintegitan ideia ugari eta aberatzak plazaratu duguz edo plazaratu dira, eta nik horren laburpen simple-simple bat burutuko dut. Giza kapitalari dagokionean asko dira daukoguzen aktiboak, mintegi horretako parte hartzaileen iritziz. Euskara ikasi daben, zein ulertzen daben herritarrak, egunerokoan euskara darabilenak, arnazgunetan bizi direnak, euskararekiko jarrera baikorra dabenak, izan hemen jaiotakoak zein kanpotik etorritakoak, eta gainera minoria aktibo indartzu bat be badukogu, euskaltzale motibatuak, militanteak, profesional kontziente eta aktiboak, eta euskaldunak zerbait badukogu, antolatzeko eta herri ekimenean jarduteko borondatea eta ahalmena da. Etorkizunari begira, herritarren zati handi bat euskalden aktibo, euskoherente, euskaldun izango dan gizarte amesten dugu. Zare formal zein informaletan eta konplexurik gabe, asertibitatez eta empatiaz euskaraz hitz egingo dauena. Eta erdaldunak direnen artean be gehiengoa aliatua izatea amesten dugu. Euskara jakin ezarren, euskarari eta euskaraz bizi nahi daben herritarrei babesa eskainiko deutzena. Kapital kulturalaren baitan, balioan jarri dira bestea beste, euskarak dauan balio identitario eta simbolikoa, eta eskaintzen duzkun singularitatea. Beti ere, kultura eta hizkuntza aniztasunak markatutako testu inguru batean. Baita, komunitateko kide sentitzeko euskararen kohesio eta integraziorako indarra, zein euskal kultur sorkuntzaren aberastasuna eta sortzaileen aktibotasuna. Etorkizunari begira, euskara ideologia guztietako euskal herritarrentzako zoru komuna izatea amesten dugu. Herritar guztien integraziorako bide, zein identitate dinamiko eta konplexuen mintzabide.
Gainera, amestutako etorkizun horretan, euskaraz bizitzea, herritar danek berretziko daben eskubide soziala bihurtu da 2040. urtean. Hori holako adin batean, ordu batzuk iraune ben irumintegietako emaitza nagusia giza eta kultura kapitalari dagokionean. Oin islari emongo dutzegu hitza eta islari eskatu dutzegu nahi izan dain zuzen be, giza kapital edo kapital kulturalaren bueltan erkarpen propositibo batzuk burutzea, bakoitzak bere lan eta ekintza esparrutik. Gainera gaur baduko gulako sortea, kongresu honetan ekiko dugu gazte begirada be gure hartan izango dugu, kasu honetan Ane eta Edurneren hitzetan eta euren begiradatik, eta azkenean eurek izango dieselako 2040. urtean heldu, gaurko gazteak biharko helduak. Bai? Beraz, lehenengo islaria Petra Elzer da, bera Frankfurrekoa da, jaiotzez, Alemaniakoa bai, baina gaur egun eta aspalditik Donostian bizi da, itzulpengintza ikasi ban berak eta urte luzetan be itzultzaile lanetan aritu da, baina azkenengo 10 urteetan banaiz bagara elkarteko zuzendaria eta dinamizatzailea da. Gaur beren ekarpenaren izenburua etorkinak eta adineko pertsonen zaintza. Bai, Petra, zeurea da hitza, nahi dozu moduan bertatik, zein atrailetik, 10 minutu. Bai, hiru minutu falta diren amongutzu da bizua, bat falta danean bere bai. Bai? Vale, bueno. Perfecto. Eskerrik asko antolatzaileak gonbidatzeagatik. Bueno, Jonek esan bezala, ni Petra Elsa naiz. Bai. Eta hitz egingo dizuet gure lanari buruz, etorkinei euskera ikastaroak ematea bereziki adinekoen zaintza lan egiten duten etorkinei. Hala ere, esan nahi dut nola ari gara ametxetaz eta etorkizuneko proiektzioaz, ni alemana naiz eta horrek ere esan nahi du gero eta euskaldun gehiago gaude hemen jaio ez garenok, eta hori ona da, eta hori gizartearen eraikuntza edo aldaketa da. Hala ere, ametsaz edo proiektzioaz nik ere proiektzioa daukat egun batean euskal herritar izan alizatea euskal herria euskaldun batean. Baina hori esan da, bueno, kontatuko dizuet pixkat gure lanetaz, eta guk hasi ginen etorkinak euskal komunitatera ekartzen edo euskal komunitatea integratzen saiatzen hizkuntza baliabideak emanez, nahiko azkar ikusi dugu ez da nahikoa hain modu zabal batean egitea, baizik eta etorkinak etortzen dira normalean hemen helburu jakin batean eta batekin, eta hori da hemen lan egitea eta hemen bere bizitza eraikitzea eta sektore jakin batzuetan ere dira bereziki etorkinak lanean. Eta horretako sektore bat adinekoen zaintza da eta azken urtetan horretan zentratu gara. Askotan esaten badut zer egiten ari zarete etorkinentzat euskara klaseak edo tailerrak edo formakuntzak ematen, reakzioa da zer polita, zer ondo. Ba? Zer ondo hor beltz batek edo latino batek bost hitz egiten ari da euskaraz. Baina hemen kontua asko serioagoa da, sistema behar da, kapitalen elkarlana eta osaketa behar da, lehen entzun dugun moduan, eta ari gara ez gehiago, ez gutxiago, baizik eta elkarte, gizarte baten eraikuntzaz, eta gizarte hori kultur anitza izatea, koherentea eta euskalduna. Gure kasuan, lehenengo kapitalak, adineko, edo lehenengo abiapuntua adineko pertsonak dira, zen pertsona horiek
daukaten, bueno, kapitala beti komatzuen artean da, euskaldunak direla, euskal hiztunak direla, baina batez ere eskubidea daukate gizarteak, eta kaso horretan dira beraiekin lan egiten duten zerbitzuak, beraiei erabili nahi duten hizkuntza eskaintzea. Adineko pertsona zerbitzuak erabili behar duena ez du ezer eskatu beharko, baizik eta aukera eduki behar du bizitzea nahi duen hizkuntza eta zainduta izatea nahi duen hizkuntza. Hori da hemen lehenengo faktorea, bigarren faktorea da langileek, hortan, edo izan nahi dut, eta badaude politikak, aipatu nahi dut Gipuzkoako kabia erakundeak, adibidez, zentzu horretan hizkuntza jarraibideak lantzen ari direnak, eta justu zentzu horretan lan egiten duena. Bigarren faktorea da, dira langileak, kasu honetan langile finkoak daude, zaregoetzetan edo zaintzako enpresetan, baita ere langile asko etxetan bizi direnak, askotan lanbamenik gabe, paperik gabe, zuzenean kontratatuta, ordun daukagu abaniko bat, oso zabala, baina pertsona guzti horiek daukate adineko pertsonekin kontaktua. Beraz, guzti horiek kontuan hartu behar ditugu. Langileen kasuan, gizarten ardura da, beraiei ere eskaintzea aukera horretan formatzea eta eskaintzea ere kontzientzia lan hori egiteko hizkuntza kalitateko faktore bat da. Eta hori ere ez da oso sartuta gizartean zein neurrian hizkuntza zaintzarekin du ikusirik. Baizik eta askotan iritzia da, bueno, ondo garbituta, ondo janda, ondo eginda gauzak modu fiziko batean, nahikoa da, eta ja, erderaz moldatuko dira elkarrekin, baina hizkuntza kasu askotan da pertsonari errespetua, pertsonari humanitatea eskaintzea, baina badaude beste kasuak ere Alzheimer edo alako kasuetan hizkuntza funtsezkoa da elkarrekin ulertzea edo gutxi aipatzen da ere adibidez iktus kasutan ere hizkuntza gako faktorea da eta alako maratoietan eta alako kanpainetan oso gutxi aipatzen da zein garrantzia du hizkuntza eta zein baliabideak behar dira langilei hizkuntza formazioa emateko. Dunia, iritsi gara hirugarren kapital faktorera. Hau dira instituzioak, beraz, behar horiek kontuan hartzeko instituzioak funtsezkoak dira, zen instituzioak zuzendu aldute politikoak, aldute gidatu nola bete beharrak aldute gidatu langileen formazioa eta eskaini baliabideak formazio hori egiteko edo egitasmoak egiteko. Hau bai gobernuak, adibidez, lanbide eziketa dagokiona, lanbide eziketan hizkuntza faktore integrala izateko, baina bai udaletxeak eta bai beste erakunde txikiagoak, benetan beraien herritarrei, beraien hizkuntza eskubideak eskaintzeko. Eta dun, bueno, hor ikusiko duzu epizkat guk egiten dugun lanatik, gustora hitz egingo nuke ordu bete horri buruz, baina zoritzarez ezin dut, baina esateko guk egiten dugun lana da integratuta zaintza teknikoak, zaintzako jarrerak eta hizkuntza. Zen ez da, ezin da bereizi nola hitz egingo dut eta nola ikasiko dut hizkuntza modu akademiko batean eta nola lan egiten dut gero adineko pertsonekin.
eta bueno, hau da adibide bat, eta ezateko erakundetaz ari naizenean, ari naiz tokiko erakundetaz, baina baita Europako erakundetaz, zen gure proiektua sartuta dago Erasmus Pluseko bueno, egitasmo batean edo dealdi batean, Europako proiektu batean, beste lau hizkuntz komunitatekin batera, Europan zehar hainbat hizkuntz komunitate, hizkuntz minorizatuen komunitateak badituzte arazo edo behar edo erronka hori. Bueno, hori izan nahi nuen, eskerrik asko. Eskerrik asko, Petra. Bigarren islaria Paula Cáceres dugu, danantzako esagune. Euskal Filologia, iruñarra da bera, Euskal Filologia eta Gizarte eta Kultura Antropologia lizentziatua, eta gerora, bueno, ikasketetan ibilbide luzea dauko, ba, doktore titula erdietzi dugu gehien hori gertatzen dasku moduan, bai? Beren tesia izan zanein zuzen bere, belaunez belauneko euskararen jarraipenaren gainean eta familia euskaldunetako hizkuntza sozializazioaren gaineko tesia, eneban. Beren lan ibilbidea soziolinguistika lorrean oso luzea da, bai, besteak beste bastango udalean hizkuntza normalizazioareko teknikari moduan, hizkuntza eskubideen behatikoko zuzendari be izan zen, eta gaur egun Nafarroko gobernuan menpeko euskarabidea erakundean euskararen sustapen eta plangintzan zerbitzuko zuzendari dihardu. Eta era berean, ba, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakasle be bada eta hainbat liburu eta argitalpen dauko soziolinguistikan alorrean. Gaurko bere ekarpena 2040 iguripen jomugan. 10 minutu, abisu emongotzut 3 minutu falta direnean. Egunon. Izenburua kriptiko samarra da, egiarran paratu nion niretako bakarrik eta gero gelditu da guztiondako. Beraz, argituko du zer erran nahi nuen 2040 urtea iguripenen edo espektatiban edo itxaropenen jomuga hartuta. Hori da esanaia. Halako ariketa eskatu zitzaidalako ze egiteko. Hau da, hemendik bizpairu hamarkadetara ba, gaur egun egin den kapitalen inguruko gogoeta hori kontuan hartuta, ba nola itxuratzen dugu ez kapital aktibo horren konstelazioa, unibertsoa edo egoera hori. Lehenik orduan esker mila foru honetara gonbidatzeagatik eta zoriondu Eusko Ikaskuntza egindako bide luze oparoagatik eta segi dezala. Bueno, gaian sartuta, historian kinka zailetatik atera duen eta iraunduen hizkuntza dugu euskara, eta denboran luze gizatalde baten adierazpide eta identitate seinalea izan dena eta badena egun. Ahatik ere, zai gertatzen da irudikatzea hemendik bizpairu hamarralditara nolabait etorkizuna geroak ze ekarriko dion hizkuntzari, eta euskaraz garatu nahi duen gizataldeak aintzinean izanen dituen erronka eta aukerak. Zaila da, asmatzia gehien bat, eta ideia hori errana da ja dagoeneko foru honetan, oso kontestu konplexuan mugitzen garelako, dinamikoan, gizartea gero eta askotarikoa goa bihurtu da hainbat arlotan, eta komunikatiboki bereziki erranen nuke. Globalizazioak eta aro teknologikoak, hizkuntzen arteko muga fisikoak zirenak gesaldu dituzte, birrindu dituzte, eta egun gertatzen zaikuna da etxetik atera gabe ere eskura edo bertze modu batez erranda belarrira edo begi belarriera ditugula milaka kilometrotan bizirik dagoen edo milaka kilometrotan dagoen gizartalde batean bizirik dagoen hizkuntza
edo hizkuntza horren produktua. Oso eskura ditugu. Iristen zaizkigu etxera. Ez dugu ez da etxetik atera behar ere. Are gehiago, sakelean ere, eramaten dugu ameka hizkuntzazko produktuetara sarbide zuzena ematen digun gailu bat. Eta hauniztan gailu horrek mediatizaturik edo gailu horren bidez ere egiten ditugu gure ohiko komunikazioak, ez? Ze ekarriko digu etorkizunak hemendi bizpairu hamarralditara komunikatiboki, teknologiaren ikuspegitik, ez dakigu. Beraz, konplexutasun esparru hori begibistakoa da. Kontestu horretan, nik nire gaurko gogoeta iztunengan fokalizatu dut. Oraiko eta etorkizuneko iztunengan. Euskaraz garatu nahi duen gizatalde horren oinarria, aztegia eta geroratzeko bermea direlakoan. Beraz, jar dezagun begira da gaurko iztunak eta biharko iztunak izanen diren hoiengan, aur gaztetxoengan. Egungo aur gaztetxoak hemendik bizpairu hamarralditara, hau da, 2040 urte inguruan, heldu eleaniztunak izanen dira. Euskara dakitenek, denek agian ez dute jakinen, euskara dakitenek bertze hizkuntza batzuk ere jakinen dituzte, eta aski ongi gainera jakinen dituzte bertze hizkuntza horiek. Hizkuntza batzuk ondokoak ez izanta ere, fisikoki ondoan ez izanta ere, oso hurbil eginen zaizkie. Seguraski bertze bide batzuetatik, usu harremana dutelako ze haiekin. Eleaniztasun orokortuko egoera horretan, eta euskara egungo gazte euskaldun gehienek erosoen egiten duten hizkuntza ez dela aintzat izanta, zail gertatzen da aurreikustea euskara baliatuko ote duten oraiko aur gazte eta etorkizuneko heldu horiek. Euskarara joko ote duten divertimendu naiz informazio egarri dabiltzalarik. Edo aitamatzen direlarik euskaran zurkaiztuko ote duten familia harremana. Segurazki honela planteatu beharko genuke kontua. Euskaraz eginen dute, baldin eta nahi badute. Baldin eta euskaraz egin nahiago badute. Hau da, euskaraz hautatzen badute. Ideia hau ere atera da lehenago. Autuaren garrantzia. Autuaren ideia funtsezkoa da gurea bezalako hizkuntza eta kultura txipiendako. Gutxitutako hizkuntza eta kultura txipien atzean, iraupenaren atzean egoten da. Azken batean, hiztunen autua. Antropologoek hiztunen autu hoien atzean kultura balioak ikusten dituzte. Hau da, hiztunen eta hizkuntzaren artean eratzen diren harreman, lotura, identifikazio, bizipen multzo hori. Beraz, kontua planteatuta galdera, hala bada zertan egonen da egungo aur gaztek hemendik 25 urtera euskara hautatzea. Hau da, gizartearen ze alderdik jokatzen du horretan, eta zerk bulka lezake hori. Galdera, hizkuntza portaeren eta identitateen dimentsio politikoari eta ekonomikoari doakie. Eta galdera horren bidez, gizarte, politika, ekonomia, ingurua barrek norbanakoen hizkuntza elkarrekintzei dakarzkieten eraginen esparruan sartzen gara. Soziologiak eman izan du eredurik osoenetako ba, nire ustez, harreman hau ulertzeko. Hau da, hizkuntzen maila mikrosoziologikoa, hau da, hiztunen bizipen subjektiboarena,
eta maila makrosoziologikoa, hau da, gizarte bizitza baldintzatzen duten eragingarri eta prozesu handiena. Biak nola jartzen diren harremanetan. Pierre Bourdieu dugu alde horretatik ekarpen sendoa egin zuena. Eta Bourdieuren kontzeptuen bidez formulatuta gaurko gaztek euskara hautatzeko gako nagusia honako hau izanen litzateke. Gaur eta hemen euskarak hizkuntza erabileren azokan, merkatu horretan zenolako hizkuntza kapitala da. Nola estekatzen dira, nola harremantzen dira identitateak eta arlo ekonomikoko naiz simbolikoko baliabideen eta boterearen ekoizpena, zirkulazioa eta banaketa. Hori argitzeak, gure kasuan, honako hau azaleratzea ekarriko luke. Hiztunek beren bizitza eta harremanetarako zer dela eta hautatzen dute euskara, gaztelania edo bertzerderaren bat edo hizkuntza bat baino gehiago erabiltzea. Hori da nire ustez euskararen jarraipenerako funtsezko galdera. Euskarak duen gizarte balioari eta euskaraz eratzen aldiren identitatei zuzenean dagokiena. Eta nolabait ikuspegi honetatik alderdia propositibora etorrita, maila makrosoziologikoan egin ditugun aurrerapenak, azkeneko hamarkadetan eratu dugun, erakundetu dugun nolabait gizarte eta mundua oso sendoa da. Horrek hizkuntzarako aukerak ematen ditu. Agian orain ura etorkizunerako egokitzen eta sendotzen segitu ez ezik, dugun erronka da, nola ekarri maila mikrora, nola txertatu euskararako sortu ditugun aukera makroiek, hezkuntzan, gizartean, erakundeetan, nola ekarri gauzak ipien mundura, egunerokora, zaintzara, harremanen alorrera, maitasunera, sormenera, izpiritura. Nik hortan ikusten dut kulturgintzak duen garrantzia eta alde horretatik nolabait egiten alduen hiztunek hizkuntzaren bizipen kilikagarria, hizkuntza autua elikatzen duen, balio erantzia ematen duen alderdi hori emateko. Abisua eman didate minutu bat nuela eta hemen utziko dut. Esker milea. Gure hirugarren islaria Joan Mari Larrarte da, hernaniarra, Euskal Filologian lizentziatua eta bere ibilbide profesionala ba euskalgintzako hainbat erakunde ezagun eta garrantzitutan burutu izan dauena. AEK-an ibili zen, irakasle eta didaktikako arduradun, Gipuzkoako arduradun baita be, Berrian, kontseilari ordezkari eta marketing eta publizitateko arduradun, eta 2015-taz geroztik Elkar Fundazioan dihardu komunikazio eta kultura arloko zuzendari. Bere gaurko ekarpenan izenburua osotasunean landu ezean beti erren. Joan Mari, zurea da hitza. Egunon, eskerrik asko Eusko Ikaskuntzari hemen parte hartzeko aukera eta gonbita egiteagatik. Eta bueno, 10 minutu hauetan saiatuko gara nolabaiteko gogoeta batzuk plazaratzen, bueno, pentsatuaz agian etorkizuneko eztabaiderako baliagarri izan daitezke, ez? Proposamenak egiteko eskatu zitzaigun, osea, bizkat planteatzeko aurreko mintegietan egindako lanetik abiatuta irudikatutako eszenario haietara nola iritsi plantatuko duten proposamenak. Eta helduko jot gaiari, baina horri heldu aurretik pare bat gogoeta mintzat egin nahiko nituzke agian orokorragoak, ez? Euskararen etorkizun ez daukagu ziurtatuta. Segurezki bestela ez ginakien gaur goiza hemen pasatzen auko, gaurreko egune hemen pasatzen ibiliko, ez? Eta men ustet ideau ja atea dala,
Eta pentsatzekoa da, gaur egungo mundu globalizatu honetan, segurezki, inoiz ez dela egongo, ziurtatuta. Oso zaila da, gure tamainako hizkuntza batek, nolapeteko, errealitate egonkor bat izan dizan aurrera begira ez. Kontua da, zer egin dezakegun edo nola lortu dezakegun, gutxinez gure eremu honetan, edo gure herri honen barruan, nola baiteko hegemonia bat izan dezan, eutxia izateko. Uztet, eszenario horretan zatu badula. Horretara bidean lan egin behar dugu, astu gabe guk egiten duguna bakarrik ez da lanaiko. Kanpo indarrek asko eragiten dute hizkuntza baten realitatean. Bai? Uztet, gure realitatean zer esan handia dute urtetan eta mendetan izandako debeku eta oztopoek, gaur egun ere, oraindik neurri batean, eremu batzuetan mentzat existitzen direnek, eta gaur egun izugarri eragiten dute dudari gabe inguruko hizkuntza handien hegemoniak. Garai batean agian ingurukoakren hegemonia zen, edo frantsesarena, edo espainiarrena, gaur egun ingelesarena eta beste hizkuntzena ere, lehen Paulak aipatzen zuen moduan, etxean ditugu eta horiek ere eragina izugarria dute. Kontestu horretan, eta bigarren idea plantatzeko, nolapait, gaur hemen, pixkat, kapitalez kapital irudikatuko baldin badeuela 2040a, eta horretara begirako proposamenak edo planteamentuak egingo baditugu ere, uste dugu ezinbestekoa dela irakurketa global bat egitea. Hau da, herri honek behar du, nahi baldin badu etorkizun batea iritsi, etorkizun horretara iristeko marko global bat. Plan orokor bat, oso bat, dena kontutan hartuko duen, ez? Gure ustez hori ezinbestekoa da. Inakik aipatzen zuen lehen atzera begiratu behar dela eta aurrera begiratuaz lan egin, ez? Atzera begiratzeak, uste dut, erakusten digula zenbat egin aurreratu dugun, eta erakusten digugu alaberean zerin neurritan utxegin dugun ere. Uste dut, urteetako ekimenak bi horiek ikustarazteko aukera ematen digula. Eta utxune horretan, usteet, baukagula bat importantea dana, eta da, oendala urte batzuk, agian pentsatzen genuen euskara ikasiala, euskararen normalizazio etorri ingo zala, ez? Osea, kontinuon bat izan zitekela hori. Horregatik, eskolan eta irakaskuntzan jarri izan da batez ere indar nagusiena, duela berrogei urtetik onuntza. Eta demorarekin konturatu gara hori ez da lanaiko, ez? Alde batetik, hezkuntzak edo eskolak berak bakarrik ezin duelako euskaldundu, inguruak ez baldin badio horretako aukerarik ematen, are gutxiago hezkuntza sisteman euskalduntzen ez duten ereduak ere martxan baldin baditugu, dudarik gabe hor utxune bat daukagu, baina ez hori bakarrik, nolabait esateko, eskolak ematen duen horretan, eskolatik kanpo ateratzean, inguru horretan ez baldin badu inziditu, eta inguru horrek erdaraz funtzionatzen jarraitzen baldin badu, zail izango du euskara ikasi duen horrek euskaraz bizitzea ere, ez? Orduan, horrek nik uste nahiko erakusten digula, esateko, indarrak asko zeren modu zabalagoan jarri behar ditugula. Egiten ditugun ekimenak, nolapait, gizarteko eremu guztietara zabaldu behar ditugula, dezin ditugula, nolapait, eremu konkretu batetara bideratuta eraman, ze horrek mugak ditu etorkizunera begira eta funtzionatu alizateko, bai? Orduan, hemen gaur markatzen nahi dan errealitate honen barruan, uste dugu gaur egun aukerak badaudela horretarako, ez? Uste dugu, e-bost bide honek nolapait horretarako aukera bat zabaldu duela. Zabaldu dugu edo mandigu aukera kapitaletal diferentateatik abiatuta 2040-erako nolapaiteko irudikapen bat egiteko. Bueno, agian guzti honetatik abiatuta, beste urratxoi egin behar dugu. Hau da, azken helburua, edo 2040-erako plantatzen duen helburu orokorra zein da. Irudikapen orokor bat egingo dugu, denok, esaten dugunean, euskaran ardaztutako herri baten bilagoa zela, zer esan nahi dugu? Nola definitzen dugu hori? Ze irudikapen egiten dugu horrena? Uztet, ez da bai da hori, eta gogoet hori egitea importantea da. Esan nahi dut, argi balin badauku denon artean, adosten balin badugu, nora iritsi nahi dugun, gero, usteet, xamurrago izan daitekela, harako bidea nola egin behar dugun adostea eta planifikatzea, ez. Helburuak argi izan, epe zehatzak izango dituen hizkuntza politika bat gauzatu,
administrazio guztien arteko nolapeteko norabide bateratu bat planteatu, eta administrazioen eta gizarteragileen arteko elkarru lertze bat. Ustet, hauek ez dira berriak, lehendik ere markatuta daude, kontseiluak binda berriz markatu dituen oinarriak dira, etorkizuneko hizkuntz politika batek arrakastatxu baterako, eta ustet, momentu izan daitekela, pixka bat horretan, beretan bidea jartzeko. Bueno, hoi esan da, laburrean, pixka bat, kapital kulturaren agertutako horra gertutako aktiboei dagokionez, aktiboietara behidean ze proposamen egingo nituzken, ze proposamen plantatuko nituzken, zegoen ditu eta azkeneko minutu hauetan. Bueno, kapital kulturala definitzeko garaian, aktibo multzo nagusietako bat izan da identitatea, identitatea da balio parketekatuarena, ez? Eta hor, 2040ra begirako, ardaztutako, edo irudikatutako eszenario horretan, plantatu duguna izan da, euskararen ardaztutako identitate pluraleko herri bat irudikatzen dugula. Mailan, ja agertzen ari den idea bat, ez? Hori irudikatzen baldin badugu, zen neurri hartu behar ditugu, eskat, euskalduntze prozesu horretan, ez? Hiru idea nagusi azpimarratuko nintzuzke zentzu honetan. Bata, ezagutzaren unibertsalizazioa. Hau da, gaur egun erabileran jartzen nahi gea atentzioa handia, baina oraindik gizarte honetan euskararen ezagutza ez da handia, eta badakigu ezagutza euskara ezagutzen dutenen artean ere ezagutza horren maila zenbatekoa den askotan da askotan, beraz, hemen ustet oraindik lan handia daukagu egiteko, eta zentzu horretan ustet bi neurri garrantzitsuak izan daitezkeela etorkizunera begira. Bat, hezkuntza sisteman murgiltze eredu bat edo euskara ikastea bideratuko duen eredu baten ezartzea, eta beste batetik helduen euskalduntza alfabetatzearen indartzea eta bide horretan euskararen ikaskuntzaren doakotasuna uste eta zinbestekoak izan daitezkela. Bigarren puntuan eta pixkat Petra eta egiten nahi dian lanaren jarraipenako dutan hartuta, nolapait, etorri berrien harrera alde batetik euskaratik egin beharra daukagu, hori ez daukagu behar bezala antolatuta, eta uste hor urrats berriak egin behar ditugula, baina etortzen direnen berri ez aparte, azken urte duten, jende asko etorri zaigu kanpotik, eta horiek ere, horiek eta gure arteko elkarbizitza, eta ez haien integrazioa gure egan bakarrik, gure integrazioa datorkigun jende eta kultura diferente guzti hauetan ere antolatu eta bideratu garra daukagula. Eta hirugarren puntu bat, uste zentzu honetan garrantzitsua dela, aipatze zuen Paulak, etorkizunean euskararen erabileran garrantzia handia izango duela autuak. Bueno, autu hori izateko, hizkuntzaren prestigioa ezinbestekoa izango da. Eta hizkuntzaren prestigioa lortu nahi baldin badugu, iruditzen zait, hizkuntzaren transmisioan eta hizkuntzaren sozializazioan edabideek bete dezakete funtzioa ezinbestekoa dela. Bai zabalkundera begira, baina baita ere, nolapait, herri honetan izen bat edo prestigio bat duen jende oro euskaraz transmititzen edo euskaraz hitz egiten zabaltzen dugu neurrian. Eta horretan ere ustet salto handi bat daukagula egiteko. Bai? Bueno, ez zait denborari gelditzen, bakarrik aipatuko nuke, pixkat kulturaren aipatu du bukaeran Paulak, eta nik ere bide horretatik eutxiko nuke, irutze zait ikuspegi kultural batetik geure izaeraren oinarri hartuta mundu kulturalki anitz batean landu behar dugula euskal kultura sendo bat etorkizunean euskarak bere lekua izango baldin badu. Eskerrik asko. Bueno, etoin, gazte begira dakaz hasiko gara, imaginaita dut danak desiatzen egun garala. Lehenengo, Ane Zugasa lehenengo, bai, bera bilbotarra da, ikusentzunezko komunikazio ikasten hasi barria da, EHUn, lehenengo mailan baitago. Eta, bueno, uste dut Eusko Ikaskuntza, beragaz kontaktu indauala, ba, Bilboko Arrapasank programako talentu lehiaketan, irabazle izan zelako aurreko urtean, ez da aurreko promozioan. Eta, bueno, ba, azkenean, ba, musika eta idazketa arloan be, ibiltzen da. Eta, bueno, ba, baduko azkenean kapital kulturalan zer esan handie. Bere ekarpenan izen burua, kultura, ikuspegi berriak eratuz. 10 minutu.
Bueno, kaixo, egunon, hori esan bezala, nefu gaza naiz. 18 urte ditut eta bueno, hemen egoteko arrazoi nagusia da hori Arrapasank programan egon nintzela, irabazle izan nintzela eta bueno, gaurkoan saiatuko naiz nire ekarpen sumea egiten, nire esperientziatik eta ikusi eta ikasi duanagatik, ba hori, ekarpen sume bat egiten, ez? Orduan, bueno, testu inguruan pixka bat kokatzeko, hori Arrapasank programa Bilbon ematen da bakarrik eta 19-18 urtetik urtera bitarteko gazte bilbotarrei zuzendutako ekimena da eta, bueno, baditu helburu sormena eta aisialdi sano bat sustatzea hori beti ere giro euskaldunean. Eta bada nahiko gauza garrantzitsua eta giro euskalduna dela Bilbo bezalako hiri erdaldun batean beharrezkoak direlako horrelako ekimenak eta horrelako programei bultzada ematea, ezta? Eta hori, izugarri gustatuko litzaieke gaurkoan ba programa honen nondik norakoetan sakontzea eta bar, baina bueno, gaur nire xedea bestelako bat da. Hain zuzen ere, etorkizunan gazten eta euskal kulturaren arteko zubi iraunkorrak edo eraikitzeko nola eraiki, ba, gogo eta hori egitea. Orduan, esan bezala, ba, hori oinarrituko naiz nire esperientzian eta ba, nire inguruan ikusi duanagatik, ikasi duanagatik, eta nire testu inguru propioan, ez da, azkenean, bueno. Orduan hori pixka bat testu inguru pertsonalari dagokionez, ba, esan dezake ba, nire idazteko eta musikarako afizioa ba, motivazio pertsonal batetik datorrela, baina hori etxeko eta etxeko egoerak eta etxeko testu ingurua ba, ezinbestekoa izan dela nire kasuan. Eta nik pertsonalki esan dezaket ba, sorte hori izan dudala eta baina ulertzen dut gaur egun gazteek euskal kulturarekin binkulo hori igual sentitzea, ezta? Eta orduan hori horregatik ba saiatu naiz edo gustatuko litzaidake ba zenbait gako hori aldatzeko edo horretarako ekarpen bat egiteko. Orduan, batez ere hiru ekarpen izango litzateke eta lehenengoa da mitoak eraitsi. Mitoak eraitsi zergatik? Ba, ikusi duanagatik kultura beti lotu izan delako formalitatearekin, korrekzioarekin, nik uste dut. Eta agian ba, ez dakit, kulturan pentsatzean burura datozkigun lehen irudiak badira aretoak betetzea, antzokiak betetzea, ez dakit, obra klasikoen errepresentazioak, eta azkenean agian hori gazteek ez dute errealitate hori haien mundutik aldenduta dagoela, uste dut ikusten dugula, ez da? Eta honekin ez dut bat ere ulertarazi nahi, inolarez, ba, aurretik aipatutakoak ez direla garrantzitsuak eta izan ere ezinbestekoak dira garena ulertzeko eta hori horrei ere jarraipena eman behar zaie. Baina batez ere da kultura ikusteko modu berriak eratzea. Orduan, zer da ezinbestekoa gaztea harrapatzea, nik uste dut. Eta gaztea harrapatu eta nola, ba, bere errealitatetik hurbil dituen erreferenteak hartuz edo erreferentziak bilatu behar dira. Esate baterako, ba, hurbil dugun eta egunerokotasunean dugun teknologia berriak. Azken 10-12 urteotan, ba, teknologiak izan duen garapena izugarrizkoa izan da eta honek ez dauka atzera bueltarik, ikus daitekenez. Eta hurrengo urteetan, ba, esponentzialki jarraituko du garatzen. Eta gustatu zainez, nik uste dut egoera berrietara moldatu behar dugula. Orduan, erabat izan daiteke, ba, etorkizuneko gazte horiek
teknologiaren bidez harrapatzea, esate baterako. Izan ere, hori da gaur egun erabiltzen den bidea. Nik esate baterako harrapasan programa ezagutu nuen eskolaz aparte, sare sozialetan izugarri mugitzen direlako. Orduan, hori. Ondorio bezala, hori, kultura eta teknologia berriak uztartu. Gaztea harrapatzeko asmoz. Beste alde batetik, gazteak gazteentzako lan egitea. Eta adibidez, adibide argia da eta berriro errepikatzen naiz harrapasan bezalako programak. Horrelako ekimenek euskara izugarri sustatzeaz gain, euskalduna sustatu nahi baitute, gazteon artean erreferenteak sortzea lortzen baitute. Azkenean, gazte batek hurbil daukan beste gazte batek ikusten badu sortzailea dela, euskaraz sortzen duela, azkenean hurbildu eta esan dezake, eta nik zergatik ez, ez? Eta azkenean virus bat bezala zabaldu daiteke eta horrela hori, zabalduz joan, kultura zabalduz joan eta gu geu sortzaileak izatea horren parte ere sentitzeko. Orduan, eta nik uste dut puntu garrantzitsua dela hemen ere euskararen normalizazioa. Talentu lehiaketa honetan euskara da oinarria eta azkenean horrek sortzen du harremanak euskaraz lortzea eta euskaraz sortzea. Eta horrek nik uste dut normalizaziorako pausu garrantzitsuak ematen dituela. Ez delako gauza artifizial bat. Gazten artean sortzen diren harreman horiek ez dira artifizialak eta euskaraz ematen dira. Orduan nik uste dut ere oso esparru interesgarria dela hori euskaraz harremanak sortzeko eta lotzeko. Eta azkenik nik uste dut gaur egun gizartean sormenaren garapenari ez zaiola behar duen garrantzia ematen. Sortzaileak behar ditugu, eta hau ezinbestekoa dela uste dut, eta ez bakarrik lotzen den arlo artistiko horretan, ez? Sortzaileak behar ditugu zientzian, teknologian, eta beste hainbat esparrutan, eta horregatik uste dut era honetako eta era honetako programen eta ekimenen bidez, hori sormen hori sustatzea oso garrantzitsua dela. Eta azkenik, gazteon parte hartzea sustatzea. Horrelako aretoak betetzea, baina gaztez eta gure begira da garrantzitsua dela uste dut ere eta etorkizuna bertan dagoelako, ezta? Orduan hori, beste ekimen lehen aipatutako ekimenak sustatzea eta hori gazteon ahotsa ondo entzuta eta zabaltzea. Eta eskerrik asko aukera emateagatik hemen hitz egiteko eta hau izan da beste. Eskerrik asko Ane. Eta bueno, gero azken ekarpena Edurne Azkarateren eskutik, bera Oionen bizi da, Oionekoa da. Eta Valladoliden antzerki ikasketak egine bazan. Bertso zala izan da txikitatik, izan be bertso udalekoetan ibilia da, lehenengo aur moduan eta gero begira lelez. Antzerki ikasketak amaituz geroztik, ibilbidetsua behin dago antzerkian, esaterako Boloniako antzerki batean lanean aritu da, eta bueno, azpimarratzeko modukoa adierazi dau, aurten hasi dala antzerkia euskeraz lehenengo zeiten, eta bueno, eta beren ekarpenan izenburua antzerkigintzatik euskal nortasunera. 10 minutu. Bai. Bueno, egunon. Ni Edurne Azkarate naiz eta ezin nuen atrila erabiltzeko aukera galdu. Bueno,
Lehenik eta behin, mila esker Eusko Ikaskuntzari nire hotxari tarte bat emateagatik. Eta hasi egingo naiz. Irudimena sortzaileon lehenengo baliabidea dela jakinik, irudimen ariketa bat egingo dut oraintxe, horretara nator, eta noski zuek gonbidatuta zaudete bide hau nirekin egitera. Antzerkian egiten den bezala, ba, nik era eklektiko batean ideia batzuk botako ditut, eta ohikoa den bezala, ba, publikoak erantzi beharko du bere hausnarketa, eta bete beharko du nik ona ekarri dudan lana. Artea eta entretenimendua edo denbora pasa bereizten ez dakigun gizarte honetan. Munduko historiako gizarte individualistena den honetan, edo planeta osoa suntxitzera kondenatuta dagoen gizarte honetan, antzerkiaren etorkizunari buruz gogoeztatzeko eszenatoki ezinobea iruditzen zait Euskal Herria. Bai, bueno, benetan, bai, benetan ari naiz, ez dakite esperoko dezuen, baino bai, hala da, nik ikusten dudanez edo nire bizipenetik, kultura, Euskal Herrian kultura herri egitasmoaren parte bat da, oso garrantzitsua, eta guk agian normaltzat hartzen dugu, baino hori ez da ohikoena, eta geroz eta ez ohikoagoa da. Beraz, bueno, jarraitu horretik esango dizuet, hobetu ulertu nazazuen, ni optimista malenkoniatxu bat naizela, motzean idealista bat. Beraz, aurkezpenak eginda jarraitu dezagun eta hasi gaitezen imaginatzen. Imaginatzen hasita, imaginatzen dut Euskal Antzerkiak aurrera egitea erabakitzen duela. Molde eta korronte berriak esploratzeko grinez, ikerketa eszenikoari merezi duen onarpena ematen zaiola, eta Euskal Herrian, Europa mailan punta-puntako ikerketak izango direnak sortzen direla. Aurrekari izaten ausartzen garela. Imaginatu ezazue hori. Niri gustatzen zait pentsatzea Euskal Antzerkiak aurre hartuko duela eta ate berriak zeharkatuko dituela. Lehenago inor egon ez den leku baten bila. Hartara gure ogibideak errespetua eta duintasuna izango luke, bide batez. Falta zaigu eta. Errusian bezala adibidez, ez dakitak izuen, baino Errusian aktore den senide bat edukitzea, medikoa edo abokatua den senide bat edukitzea bezain prestigiotsua da. Pentsa. Bueno, amesten dudan Euskal Antzerki abanguardista eta garaikide hori lortzeko behar ditugunak bilatu beharko ditut. Orain, hasteko egiturak beharko ditugu. Eta horretarako, lortzea hain zaila den erakundeen fedea eskuratzea beharrezkoa da. Eskakizun bat egiteko aprobetxatu dezaket, egingo dut. Erakundeetako jendea, ez dakit nun zaudeten, nik oso urruti sentitzen zaituztet, baino hemen doa. Aprobetxatu ezazue, mesedez, izan zaitezet fededun, sinistu, gaur egun, gau eta egun, aste barruan eta jaiegunetan lana pasioz egitera ohituta gauden langileak gara sortzaileak. Aprobetxatu eta emaiguzue plataforma egonkor bat. Eta guk altxatuko dugu gizartea kulturaz eta duintasunez. Aprobetxatu mesedez, baina aprobetxatu emateko, ez hartzeko bakarrik, baina emateko. Bihurtu dezagun bada artea politikaren mintzakide zuzena. Izan ere bere bizikoa du arteak gizartea eraldatzeko ahalmena. Eta gizarte baten artearen ahulezia ez da gizarte aske baten seinale. Ez litzateke izango lehenengo aldia nire buruari galdetzen dio dana ea nagikeria politikoa den edo nahita gertatzen den askatasun falta hau. Suposatzen dut badakizuela giza eskubideen aldarrikapen unibertsaletan jasota dagoela kulturan parte hartu eta arteaz gozatzeko eskubidea.
ez? Hogeita zazpigarren atala da. Aurretik, justu hezkuntza eskubidea dago. Eta aurretik adierazpen askatasunaren eskubidea, pentsa. Ba hori errespetatzeko gogo sutsua nagusituko dela, imaginatzen dut nik. Eta horretarako, antzerkia zerbitzu bat den ezkero, hala erabilia izango dela amesten dut. Zerbitzu bat. Bai, igerileku bat edo liburutegi bat bezala. Guztiontzat eta publikoa. Orduan dagoeneko egiturak izango ditugunez, hoiek langilez beteko ditugu, beza noski dudarik gabe jaitsi egingo da, badakizue, giza eskubideengatik. Eta herri handi eta hirietako antzokietan antzerki konpainia egonkorrak egongo dira. Demagun, Gasteizen, Durangon. Bertakoak langile publikoak izango dira. Imaginatzen alduzue, erakunde publikoetatik bizi iraungo duten zuzendari, figurinista, jostun, dramaturgo, aktore, teknikari eta abarrek. Haien lantoki finkoak antzokiak izanik. Pentsa zuen hiriko antzerki taldea gidatzera dator ez dakizein zuzendari edo nire herriko antzokira dator lanera urteaz beste antzoki batean egon den badakitzein aktore. Eta jendea adi egongo da. Jendea eguneratua egongo da. Futboleko fitxajeekin bezala. Adi jarraituko dituztean eta hemen denboraldiak egiten dituzten haien artistarik gogokoenak. Hau ez da utopia bat, hau ekialdeko zenbat herrialdetan gertatzen da. Errealitate bat da. Eta zenbaitek irudikatuko zuten hau nire aurretik zeinen hain zuzen ere hori herri nortasuna garatzeko erabilia izan da urteetan, beraz, iraganetik ere ikasi dezakegu. Ondo da. Aktore baten ohiko lantokia antzokia izatea luxua iruditzen zaigun gizarte honek jakin badaki, gainera, konpainia egonkorrek soilik garatu dezaketela euren hizkuntza poetika komunikatzeko modu propioa, hau da, berezkotasuna. Etorkizunean irudikatzen dudan euskal antzerkiak iraganean aipatutako erakundeen fedea eta prekarizazioaren amaiera behar du. Prekarizazioa. Borondatea eta prekarizazioa anaiarreba diren garai hauetan ikasiko dugu behingoz bizirauten duen kultura edo hobeto esanda bizirauteko norbanakoen autoesplotazioa behar duen kultura prekarioa dela. Autokontratazioa, autoesplotazioa, autozentsura, dena da auto, baino guk hautatu aldugu zerbait. Kultura osasuntsu bat sortuko dugula imaginatzen dut. Azken finean kultura soziala da. Kontsumitzaileak gu geu gara eta gizartea bera hori, gu gara kulturaren oinarria eta bueno, pentsatzen dut ere bai 2040erako elkarrek duela hilabete batzuk argitaratutako datuak hobetuko ditugula denon artean. Gehiago izango garelako euskaldunak euskararen herrian. Bueno, honek Olentzeroren eskutitz bat dirudi, hemen ari naiz eskatzen eta eskatzen. Baina eskatzen hasita jarraituko dut pixka batean, minutu bat bakarrik. Olentzero, erakundeak, agintariak, hemen etorkizun bakan bat irudikatzen saiatzen ari gara eta merkatutxo bat beharko genuke. Industria eta merkatua. Bakizue, filmak, antzerkia ekoizteko, sendoa, mesedez, eskatu baiteke. Eta bueno, bukatzen joateko, iruitzetan, mesedez, utzi dazue esaten, ausart izatea erabaki dugun garai honetan, badakigula gure kulturak isladatzen duela noraino iritsiko garen herri moduan. Honekin ez dut antzerkia erantzuna denik esan nahi. Antzerkiak aurrera jarraitzeko behar ditugun galderak egiten dituela baizik. Eskerrik asko. Eskerrik asko berri. Bueno, eskerrik asko benetan, azkenean danak indogulak usto eta ametxogaz batera
bai, 10 minutu honetan, aurretik behin badagoan emetz, baina amezonoa jartzea eskertzen da batzuetan, ez da? Ideia asko kurten dabe, ordua da, baina harinarin baten Petrak adirazio dozku zein garrantzitsua dan zaintzagaz, zaintza hizkuntzagaz belotzea, hizkuntzaren bitartez behemon daitekelako zaintza on bat. Paula Kasaresek iztunengan jarri dau arreta eta argi adirazi dozku euskera erabiltzea etorkizunean eta gaurko gazteak euskera erabiliko badabe autua izango dala eta autu hori eiteko zen garrantzitsua den euskera daukon balioa, gizarte balioa, eta hor, arreta jarri dau. Joan Mari Larrartek gogoratu dozku, azken batean euskerak biziraungo badau etorkizunean nahita nahi eskoa dala plan orokor bat, eta plan orokor horretarako hainbalkako eskaini dozkuz. Hanek bestalde, ez da maigainan jarri dau ez da larritzekoa gaurko gazteak euskal kulturan interes gitze ukitea eta interes hori bapur bat sustatzeko gako batzuk emondozkuz, bestea bestera kultura ikusteko modu barria planteatzea, gazteak gazteentzako lan egitea, gaztea parte hartzea, gazten parte hartzea sustatzea, eta Edurnek, mesara zindozku, azkenean kultura, eta kultura horretan antzerkia adibide hartuta, dalako bai, gizarte moduan aurrera jarraitzeko badaukogun biderik eta agian interesgarrienetariko bat, ez da? Eskerrik asko danari, oin atxeden aldea daukogu 11ak bitartean eta 11etan urrengo saioa kapital politiko eta kapital ekonomikoa, bai? Beraz, hartu indarrak eta gero arte. Argitu bakarrik, kafea parez pare dagoen gelan zerbitzatuko dela eta Jonek esan bezala 12etan bueltatuko gara, 20 minutu luze dituzue. Mila esker guztiagatik eta jarraituko dugu beste kapitalekin ondoren. Mila esker.